Kaixo, egun on guztioi. Eskerrik asko berriz ere, topaketa honetara etortzeagatikan. Eskerrik asko ere anfitri gisa Eurekako Zientzia Museokoei. Eta, nik zuzenean, esan behar detena da, topaketa honen, 6. edizioa da topaketa hau, eta urtengo 2. jardunaldia ospatuko dugu. Bilbon ere urrian izan ginen, eta orduan hau 2. izango dugu. Eta saio honek bereziki Telefonika DIPZ-ren patronoa den babes berezia dauka. Eta horretarako, eta zuei denoi ongi etorria emateko, gurekin daukagu hemen Javier Benito, Telefonika Euskadiko zuzendaria. Mesedez, Javier Benito, zure hitza. Egunon denoi, mi esker etortxeagatik. Lo primero, como representante de Telefónica, agradecer a todos hoy el estar aquí con nosotros, agradecer al DIPC y al museo el habernos dejado la sala y dar la bienvenida a Albert Fert y a Elena Catneo por estar hoy entre nosotros. Telefónica todos los años hace un esfuerzo por pertenecer al patronato del DIPC, puesto que creemos que el desarrollo, la innovación y la ciencia pues ayudan a tener una sociedad cada vez más desarrollada, que eso es salud para todos. Hoy los protagonistas sois vosotros, tenéis la oportunidad de poder disfrutar de conversaciones con Albert y con Elena y, cómo no, con Pedro Echenique, que yo creo que es como el primer regalo navideño que el DIPC nos hace a todos. Luego, más adelante, después del café, vamos a entregar unos premios a las preguntas más ingeniosas que hemos recibido a lo largo de estas semanas y poco más. Espero que todos con el evento de hoy seáis capaces de disfrutarlo, de aprovecharlo y que en alguno de vosotros desarrolle ese gusanillo por la investigación. Eskerrik asko. Besterik gabe, hasiera emango diogu topaketari, eta horretarako, mesedez, goazen ongi etorri ematera profesor Albert Ferti, profesor Elena Catneo eta profesor Echenique, eta berari ematen diot hitza. Eskerrik asko. Lehengo hitzak eskerrak emateko, eskerrak zuei ona etortzeagatik, irakasleei, Kutxari eta Telefonikari. El acto de hoy es más masivo que otros actos, o sea que por favor, en lo posible, mientras hablen la gente, unos u otros, mantener el silencio. Ya sé que os dará la risa y que querréis hablar, comentar con el otro, pero mantener el silencio lo máximo que podáis. Esta es una acción que el Donostia International Physics Center hace 2 veces por año y este es el acto central en Guipúzcoa, con dos personas de excepción. Pero antes de presentarlos, quiero agradecer especialmente a los patronos del DIPC, a los patronos públicos que permiten que el centro funcione. El centro es un centro dedicado fundamentalmente a la excelencia en investigación, pero también buscamos encontrar la excelencia en comunicación. Para nosotros, el transmitir que la ciencia no es un conjunto congelado de dogmas, sino una aventura humana, una aventura intelectual, es importante. Y para hacerlo, lo mejor es tener a las personas que están en la frontera. Pero esto no sería posible sin los patronos públicos, por supuesto, y los patronos privados. Y hoy quisiera hacer mención a 2 patronos que desde el comienzo se han volcado con nosotros. En primer lugar, Kutxa, con los que organizamos muchas cosas, y en especial, Kutxa en general y en especial, el director de la obra social, Carlos Ruiz, que luego vendrá por aquí. Ahora está luchando precisamente para que tengamos buenos presupuestos y es un entusiasta de nuestra actividad como nosotros lo somos de la DEL. Y especiales gracias también a Telefónica. Telefónica, a través de su presidente Alierta, se involucró de lleno en el desarrollo del Donostia International Physics Center y ahora la bandera la ha cogido la territorial.
y el director general de Euskadi, que es Javier de Benito, de forma entusiasta y eficiente, está colaborando a que nuestras actividades y, en concreto, el acto de hoy tenga lugar. Además, va a entregar tres iPads, creo. Bueno, el año que viene serán 4 para las mejores preguntas. Entonces, sin más, paso a presentar a Elena Cattaneo, o Elena Cattaneo. Es muy joven, nació en Milán en los años 60 y tantos, se graduó en farmacia en 1986 y obtuvo su doctorado en biotecnología aplicada en farmacología. Durante algunos años se trasladó a los Estados Unidos, donde trabajó en el Departamento de Ciencias Cognitivas y del Cerebro del MIT, del Massachusetts Institute of Technology. Su investigación se centra en la biología de células madres y su posible aplicación en campos a la medicina, farmacología o veterinaria, y en el estudio de los mecanismos que genera la enfermedad de Huntington. Nos acaba de dar un seminario, porque ella empieza la jornada a las 6 de la mañana, ya me advirtió, ha dado una entrevista a las 7 y acaba de dar un seminario en Biodonostia, o sea que la reunión de hoy le coge en mitad de la mañana. Ha recibido varias distinciones, entre las que figuran el Premio de Ciencia en Medicina y la Medalla de Oro de la República Italiana, y el Premio Células Madres del año en 2013, situándole como una de las personas la persona más influyente del año en el ámbito de las células madres. Y además es senadora vitalicia de Italia, senadora de por vida, a nombramiento del presidente de la República. Puede decir lo que le dé la gana, porque no puede cesarle nadie, más que, naturalmente, pues cuando se vaya. Y, en segundo lugar, Albert Fert, que también es un gran amigo del DIPC, es la segunda. Ayer dudaba entre ponerse rosa o ponerse azul, pero se ha puesto rosa. En parte igual por el aceite del rodaballo en el azul, pero bueno. Graduó en Matemáticas y Física en la École Normale Supérieure y en 1970 se doctoró en Física en la Universidad de París Sur, donde es catedrático desde el 76. En 1988 descubrió la magnetorresistencia gigante en multicapas de hierro y cromo, un descubrimiento ampliamente reconocido como el comienzo de la electrónica de transporte de spin o spintrónica. También comparte el premio Nobel con Peter Grunberg el premio Nobel de Física en 2007 y es visitante habitual. Va a volver con nosotros en julio para unas jornadas en Ordizia y es, junto con Elena, como lo va a ser en el futuro, amigos del DIPC. Ahora les vamos a dar la palabra para que ellos hagan un breve resumen sobre su vida o la ciencia, lo que ellos quieran, de forma muy informal, porque la mayor parte de las cosas que vosotros queréis saber ya las tenéis en las preguntas y no vamos a quitar tiempo a las preguntas. Así pues, tiene la palabra Elena Cattaneo. Thank you very much. Well, thanks, Pedro, for this nice introduction. Eskerrik asko, Pedro. Aurkezpen atsegin horregatik. Egun on guztioi. Lehen aldia da Euskal Herrian nagoela eta adierazi nahi dut hau dela gustukoen dudan publikoa. Ikus-entzuleak ikaragarri gustatzen baizait ikasleekin lan egitea, hitzaldiak eskaintzea. Benetan pozik hartuko ditut zuen galderak, edo zein direla ere. Azken batean, zuek bezalako pertsona bat naiz, Milenen bizi naiz. Familia baten baitan sortu nintzen, edo zein familiatan bezala bizimodu duin bat egitea nahi zuten, nire gurasoek disfrutatzea, gozatzea nahi zuten, ekarpen bat egitea nahi zuten, ez bakarrik neure buru hori baita bestei ere, eta horrek garrantzia izan du beti niretzat. Eta berehala konturatu nintzen, ikasketak egiten ditugunean, besteen alde lan egin dezakegula. Horregatikan, botika kontuak, farmazia kontuak ikastea erabaki nuen unibertsitatean. Ura, une hartan hartu nuen erabaki zehaz bat izan zen, baina oro har, zientziaz
zen interesatzen zitzaidana. Eneukan oso argi orduan ikertzaile izan nahi oten nuen, irakasle, eneukan bat ere argi. Enekien ez dara senataria izango nintzenik ere, bizitzan zehar gertatzen diren gauza dira hoiek, ez da, bide batetik abiatzen zara une batean, beste batetik hurrengoan. Adibidez, unibertsitatean abiatu nintzenean, ni oso ikasle arrunta nintzen, esperantza handia nituen, ze nolako lorpen egin nahi nituen. Eta badakien orduan ere, saiatzen baldin banitzan, asko ikasten baldin nuen, nahi nuena lortuko nuela. Alegia, neronen etorkizuna diseinatzea bizitzan, nire bizitzan nola bizi erabakitzeko aukera izango nuela. Unibertsitatean pertsona izugarria aurkitu nuen nire gizona, ez da beste inor baino hobea edo okerragoa, baino nik asko maite dut, berak ere maite nau, eta 10 urtean neskalagun mutilagun izan ondoren ezkontzea erabaki genuen. Uste dut erabaki hori garrantzitsua zela, izan zela uste dut, baina baita ere zientzian lanean jarraitzea. Ezkondu ondoren, 2 hilabete geroago, erabaki nuen atzerira joan behar nuela nire karrera, nire profesioan aurrera egiteko. Beraz, erabaki hartu nuen, atzerrian urtebete pasatzea, azkenean, etzen urtebete izan, 4 urte baizik. Nire gizona Italian bizi da, irakaslea da bera, bertan, eta beraz, 4 urte elkarrengandik aparte eman ditugu. Zergatik kontatzen dizuet hau? Pentsatzen hasten naizenean, bizitzan egin duena zehar, konturatu nahi zelako oso garrantzitsua dela pertsona egokiak aukeratzea, ezta? Bai bizitza pertsonalean, baita bizitza profesionalean ere. Horregatik uste dute, pertsona egokia aukeratu nuela, nire gizona hartzerakoan. Erabaki egoki hartu nuen baita ere MIT-ra jo nuenen, estatu betara jo nuenean. Ikusten duzuen bezala, erabaki asko hartu izan ditut, erabaki asko hartu behar izaten dira bizitzan zehar, eta horretara animatu nahi zaituztet, erabakiak hartzera. Denbora hori pasatuta gero Italiara itzuli nintzen, Euskal Herria bezalaxe, Italia oso leku egokia da, oso atsegina da bizitzeko, baina baditu zenbait muga. Beraz, Italiara itzuli nintzenean, pentsatzen jarri nintzen. Tira, ni oso pertsona exigentea naiz, eta batez ere nire buruarekin izan behar dute exigentea, nik egiten ditudan planteamentuak, nik sartzen ditudan helburuak. Eta horregatik neurobiologian sartzea erabaki nuen, eta Huntington gaixotasun horretan jardutea. Nire graduko ikasketak egin dituen Milango Unibertsitate horretan bertan ekin nion ikerkuntzari laboratorio txiki batean, talde txiki baten barruan, eta hor une horretan garrantzitsuna etzen nire karrera profesionala, etzen gora egitea nire bide profesional horretan, ibilbide profesional horretan. Beste zerbait zen helburu nagusia, alegia laboratorio horretan esperimentuak egitea, hipotesiak saiatzea, alegia alegin bat egitea, banku proba deitzen zaion horrelako zerbait izatea. Biologian garrantzitsuena da, interesgarriena da, ikusiezina den horretan abiatzea, ikusten ez ditugun gauza hoietan murgiltzea, hori da benetan kitzikagarria. Nola sar gaitezken zelulen baita, nola ikas ditzakegun geneak, proteinak, eta bar milaka dauzkagu, baina horietako bat aukeratu ohi dugu, hor, unibertso horretan murgiltzen gara, eta beste guztia kanpoan uzten dugu. Eta hor grina bat sortzen da, eta grina horretan beste batzuekin bat egiten duzu, beste pertsona batzuekin bat egiten duzu, eta bide horretatik edo gai horretan ikasten jarraitzen duzu. Hemen aurkikuntzak ez dira bakarka egiten, talde lanaren ondorio izaten dira, eta pixkanak aurrera egiten da, emaitzak aurkitzen dira. Eta zientzialarian naizen aldetik, biodikuntzan, edo zehatzago Huntingtonen
gaixotasunari dagokionez, zer gertatzen da, pixkanaka lortzen dirala emaitzak, erantzunak, eta horiek esperantza ekartzen dute mundura, pertsona askoren mundura. Nik zientzia sinisten dut zientziak pertsona hobeak egiten gaituela, herritar hobeak egiten gaituela. Eta hori guztia, nola egiten dugu? Ez iritzi subjektiboetatik abiatuta, baizik eta frogak aurkituz. Froga objektiboak aurkituz. Eta horretan datza zientzialari izatea. Horregatik baita ere gustuko dute politika, izan ere parlamentuan edo senatuan gauzak ondo egiten baldin baditugu, hor legeak sortu daitezke, araudiak sortu daitezke, hain zuzen ere datuei buruzkoak, frogei buruzkoak, evidentziei buruzkoak zertarako eta jendearen bizitza hobetzeko. Nik seme-alaba dauzkat, gazteenak 17 urte ditu, Marko du izena, eta berak ere zientziak ikastara baki du institutuan, alaba bat daukat, 22 urte dituena, eta medikuntza da bere grina, bere pasioa, bere zaletasun nagusia. Nik uste dut horrekin nahikoa dela, ezta hori naizti. Eskerrik asko. Albert, please. Yeah. So, good morning. So, I am Albert. Egunon, Albert Fert naiz ni. 76 urte ditut, Frantziako hegoaldean sortua naiz. 7 urte bete arte herri txiki batean bizi izan nintzen. Pirineoetako inguruan, Katalunia ondoko mugaren bestaldean, 7 urte nituenean, gure aita preso egon ondoren, Alemanian preso egon ondoren itzuli egin zen etxera, eta orduan Toulousera joan ginen, eta hor bigarren hezkuntzako ikasketak egin nituen, bera fisika irakaslea zen aita, eta gero unibertsitatean ere aritu zen irakasle gisa, beraz nik formakuntza bat izan nuen hor matematikan eta fizikan txikitandik. 18 urte nituenean, Ecole Normale Supérieurren sartu nintzen, Parisen, unibertsitate oso berezia den horretan, eta ikasle hautatuak joaten diren leku horretan. Zorioneko izan nintzen, Parisen bizi izan bai nintzen, eta garai hartan denetatik gertatzen ari zen, jazz klubak, museoak, denetarik gertatzen zen, era guztitako ekintzak eta ekimenak gertatzen ari ziren. Eta une horretan, konturatu nintzen, interesatzen zitzaidala zientzia eta batipat ikerkuntza. Orduan, pentsatzen nuen, arau sorta bat, lege sorta bat zeudela, hori zela zientzia, eta zientzialariek aurkitutako zerbait, baina ni bezalako batentzat, edo ni bezalako zientzialari gazte batek, ez zuela zer berririk sortuko. Deigarria zen ezer enuela lortuko. Impresio hori, irudipen hori neukani garai hartan. Garai hartan nik uste nuen arte askoz gehiago zela sormeneko esparru bat zientzia baino, eta horregatik zineman abiatu nintzen, lagunekin batera filmen bat egin nuen, eta doktoretza ikasketak egiten jarraitu nuen. Eta une horretan, konturatu nintzen, eta hau ezinbesteko izan zen ere ibilbidean, ikerkuntza bazuela sormen gaitasun hori. Arteetan bilatzen nuen hori egon bazegoela ikerkuntzan ere, irudimenak zerikusi handia zeukala zientziarekin. Izan ere, ikerlari batek fenomeno bat irudikatu behar izaten baitu. Nire kasuan, elektroiekin zer ikusia zuten fenomenoak, irudikatu behar izaten dituen, eta hortik abiatuta, esperimentuak diseinatu behar ziren, zenbait froga egiteko, zenbait ikuspegietatik saiatzeko, eta pixkat ibilbide hori hartu behartzela, ez? Horrek begiak ireki zizkidan, benetako aurkikuntza izan zen ikustea
ikerkuntzan bazegoela sormen lana ere. Eta orduan sortu zitzaidan fisikaren inguruko ikerkuntzarako pasio grina hori. Inglaterrara abiatu nintzen, gero zera itzuli nintzen, eta Pariseko hegoaldeko unibertsitatean irakasle lanetan hasi nintzen, 1976 urtean. Gero, 80ko hamarraldian, nire ikasleekin batera, doktoretza ikasketak egiten ari ziren ikasle horiekin batera, nanoteknologien teknologiak aplikatuz, gure taldean fenomeno bat aurkitu genuen. Magnetoerresistentzia erraldoia deritzon hori. GMR akronimorekin ezagutzen duguna, hori oso garrantzitsua da gaur egun informatikan, disko gogorrentzako, memorietarako, eta horrek aurrera pauso handia ekarri zuen, eta hor spintronikaren atea ere zabaldu zen. Nire ikerkuntza lana horretan kokatu zen, horretan zentratu zen, spintronikan, eta gero 2007 urtean Nobel saria eskuratu nuen. 2007tik aurrerako bizpahiru urte hoietan, lan asko izan nuen, Nobel sari duna izateari lotuak, baina gero, laboratorioa itzuli nintzen, jardunaldi osoan, eta ikerkuntzara itzuli nintzen. Zer gehiago esan nahi dizuet? Tira, zenbaitetan galdetu izan diaten, ia zerbait utzi behar izan ote dudan bidean, sakrifizioren bat egin behar izan ote dudan nire bizitzan, ikerkuntzan modu aktiboan jarduteko. Ez esango nuke, ez du sakrifiziorik egiten, batzutan nire emaztea keixo gere izan da, esaten du beti badukadela zer eginik, baina hala ere, ni familia gizona naiz, windsurfa egitea usatzen zait, irakurtzea gustuko dut, eta naiz eta ez daukadan, nahiko nuken denbora guztia, hobi batzu bat ditut, zaletasun batzu bat ditut, jazz musika entzutea adibidez. Hain gazteak zareten ez, beste zerbait ere esan nahi nizueke. Alegia, ikerkuntzak ez dizuetela beldurrik eman behar. Iruditzen zait ikerkuntza uste nuena, baina errazagoa dela. Gazte nintzenean uste nuen asko zailagoa dela. Azken batean ikerkuntzak ateak zabaltzen ditu, gauza berriak deskubritzera ematen gaitu. Hori bezain sinplea da. Eta oso eskerronekoa da, ze konturatzen garenean buruan zeneukan hori, gero zehaztu dezakezula, errealitatean frogatu dezakezula, benetan ederra da. Eta gainera hasierako ideia hori zure buruan baino ez zegoen hori zenbaitetan tresna bilakatu daiteke, oso erabilgarria gainera, mundu zabaleko jende askorentzat. Eta hor aurkitu nuenik motivazioa. Eta nik uste dut zuek ere horrek bultzatu behar zaituztetela. Pasioa, grinak, nire kasuan fisikaren aldeko grina horrek. Hori besterik ez. Nahi dituzuen galdera guzti erantzungo diet. Mila esker. These are the questions in the origin, but you will get the translation. So put Elena, Bueno, jarraian, besterik gabe galderekin hasiko gea. Orduan, oso labur, voy a explicar muy brevemente cuál es la dinámica de las preguntas. Todos vosotros nos habéis enviado 3 preguntas por centro, eran de 3 tipos de preguntas, biográficas o científicas o de tipo general, pero bueno, veréis en el listado que se os ha dado, al profesor se le ha dado un ejemplar, que muchas están repetidas. Entonces, lo que hemos hecho es un filtro. Aukeraketa bat egingo du, ezberdina diren horiek. La oportunidad de hacer vuestra pregunta, pero va a ser la suerte quien decida. Hemen ordenagailuan dauzka sartuta aukeratutako galdera guztiak, multzokatuta dauzkat, eta orduan aukera jarriko dugu martxan zozketa bat, aleatorioki zenbaki bat agertuko da, eta hori izango da galderaren zenbakia. Aukeratu dugun galderaren zenbakia. Nora, have you the question also in Spanish
Yeah, but okay, c'est en ligne basque. You will have the translation. Okay. Bueno, orduan, besterik gabe, you will have the translation, yeah, because... Erantzuna, itzulpena jasoko duzue. Hemen bi hizkuntzetan hitz egiten dugu, galderak hor daude, hizkuntza ezberdinetan bidali dira, 3 hizkuntzatan, beraz zerrenda hor daukazu 3 hizkuntza hoietan. Has gaitezen lehenbizikoarekin, beraz. Biografiko batekin hasi gaitezke, bai? Orduan, biografiko bat aukeratu dugu, martxan jarriko dugu zozketa, eta 20. galdera. Orduan, guain, galdera hau egin du San Benito ikastolak Lazkaokoak, eta mesedez, ikastola hortako ikasleren bat jarri dadila zutik. Mesedez, Lazkaoko norbait, jarri zutik, mikrofono hurbilduko dizuegu. Txoin, mikrofono hurbilduko dizuegu. Eta zuk zeuk egingo duzu galdera. Nolakoa da ikertzaile baten eguneroko bizitza? For both. So, Albert? You first. Zu lehenbizi. Bueno, nire kasuan, ni laborategira joten naiz, eta laborategira iritsi, irakurtzen ditut artikuluak, hitz egiten du lankideekin, gero errebisatu egiten ditut esperimentuak, momentu horretan egiten ari garenak laborategian, hori da pixka bat dinamika, nire eguneroko bizitza. Batzuetan ere kongresutara, joan behar izaten du, tailerretara, eta ez naiz laborategian gelditzen. Baina niri gehien gustatzen zaidana da laborategian egotea, nire lankideekin, denak batera lanean. Asko gustatzen zait, taldearen kide bat izatea, besterik gabe. Niri galdetzen badidate zer da gehien gustatzen zaizuna, da talde horretako kide izatea, sensazio hori, sentipen hori, laborategiko kide bat izatea. Ni jaikitzen naiz, etxean, jaiki, eta niri gehien gustatzen zaidana da nire seme-alabei musu bat ematea, musu bana ematea. Eta gero ateratzen naiz korrika batian, laborategira joateko, eta suerte handia dut, ze gu laborategi oso eder batean gaude, landareak ditugu, esate baterako, zen niretzat laborategia da nire etxearen luzapen bat. Nik ez dute bereizketa argi bat nire etxearen eta nire lantokiaren artean, nire kasuan bi espazio oso integratuak daude, bata bestearekin, esan genezake gauza bera dela laborategiaten ere etxea. Nik laborategiko atea irikitzen dudanean, jadanila lanean dago, jendea lanean. Eta laborategira iristen da, goizeko 7:00 hasten da jendea iristen. Ni beti, dietarioa irikitzen dut, nire agenda irikitzen dut, eta ni nahiko zaharra naiz horretarako. Antigualekoa, nire boligrafa hartu, nire agenda ireki, ez dut Google Calendar erabiltzen. Beraz, hartzen dut nire agenda eta beti, arkatzarekin, ez dute boligrafarekin idazten, arkatzarekin egiten dut. Horrela borratu edo ezabatu dezaket zerbait, ez badu nahi, egiten dut zerrenda bat 10, 12 gauza egin berritu denak egun horretan zehar. Eta gero ustekabeak egoten dira noski, eta gauzak aldatu behar dira, baina, esperimentu batean esate baterako, laborategian gaude, 20 lagun, esate baterako, eta guk esperimentu bat egiten dugu egunero, antolatu egiten dugu bilera bat, eta pertsona talde txiki batek, horreko datuak errebisatu egiten ditugu batzuetan, ez ditugu datuak errebisatzen, besterik gabe gauean, niri edo beste pertsona batzuei, gure praktiketako ikaslei, okurritu egin zaie zerbait gauean zehar, eta goizean etortzen dira ilusio handiarekin, eta aurkezten digute gauean izandako ideia hori bileran zehar. Baita ere batzuetan epe bat bete beharra dago, zerbait bukatu behar delako, ze gure kasuan laborategiak
ez du unibertsitateak finantzatzen, baizik eta guk eskatu behar izaten ditugu, funtsak bildu behar ditugu, eta programa nazioartekoak behar ditugu, eta nazioarteko programa horietan epe batzuk daude bete beharrekoak. Eta batzuetan dena batera elkartu egiten da, edo zerbait atzeratzen da, eta pixka bat sufritu egiten dugu epeak betetzeko. Bilera horietan, beraz, guk beti dana ondo aztertu behar dugu, epeak nola dauden, batzuetan 5 urteko proiektuak ditugu eskuartean, beste batzuetan batean zerbait ondatu da laborategian eta konpondu beharra dago, ikusi behar da zer egin, edo jarduera bat egin behar da kanpoan, biltzarren batera joan behar dugu, esate baterako, eta gero oso importantea da baita ere ze kudeaketa egiten dugun laborategian. Eta kudeaketa esaten dudanean ez dut bakarrik burokrafia alferrekoa aipatu nahi, baizik eta zientzian asko laguntzen digu pixka bat gauzak antolatzea, ze pautak markatzen dizkigu, norabideak eta denborak berrantolatzen dizkigu, eta baita ere ni irakaslea naiz unibertsitatean, beraz prestatu egin behar ditut nire eskolak, nire gaia eman behar dut, eta horretarako nire ikasleekin bildu beharra daukat, eta mezuak ere idazten ditut. Laborategian ikuste dute 1000 mezu idazten ditugula, egunean Albert zuri ere gauza bera gertatuko zaizu, noski. Eta 1000 mezu horietan, batzuetan eskari bat iristen zaigu, edo galdera bat, zuri Albert galdetuko dizute esate baterako, Nobel sariari buruz. Batzuetan pertsona normalak dira idazten dizkigutenak, beste batzu galderak lankide batek bidaltzen dizu, munduko beste bazter batetik, zerbait galdetuz, proiektu bati buruzko galderak eginez, esate baterako gertatzen da batzutan 5 herrialdek desberdinak 150 zientzialarekin batera lan egitea, eta galdetzen dizutea proiektuan parte hartu nahi duzun, beraz, jarduera asko ditugu egunean zehar, eta batzuek zerikusia dute informatikarekin, beste lan batzuek zerikusia dute entzimekin edo proteinekin. Guk esate baterako gainera lan egiten dugu animaliekin laborategietan, eta horrek ere bere lana eskatzen du. Beraz, horixe da nik egiten dudana laborategian, bereziki egiten dudana da nire lankidekin egon. Mezu elektronikoei dagokienez, bururatu zait gauza bat. Nik Nobel saria jaso nuenean, hilabete hemen iristen zait mezu elektroniko bat, eta proposatu egiten dit, esate baterako, teoria bateratu bat egitea unibertsuari buruz. Zuek sinistu edo ez, nik bildumatu egiten ditut mezu horiek, dozena bat mezu ditut, eta komentatu nahi nituen. Eta erantzuten diezu horiei, ez, egia esan ez. Antes se me ha olvidado. Etxetikan edo eskoletatikan jarraitzen nahi zaigun ikasle eta irakasleentzako jakin dezazuen Twitter bidez eren zuek galderak bidali ditzazkezuela, horretarako #topadipc 14 erabili dezakezue. Jarraituko dugu galderekin, vamos a hacer una de tipo general. Bat orokorra egingo dugu orain. Eta 56. galdera da. Donostiatikan, eta hoxe galdera, mesedez zorratzea, mikrofonoa. This is especially for Bert. Zer sentitu zenuen Nobel saria eman zitzutenean? Ni sentitu nintzen, pixka bat harrituta, bildur pixka bat ematen zidan. Kazetari asko etortzen zitzaizkidan eta galdetzen zidaten gauza asko, nahi zuten telebistan agertzea. Eta beraz, sentitu nintzen, bildur pixkat sentitu nuen, hori izan zen nire sentipen nagusia. Baina gero konturatu nintzen, etzela horren besterako, nik kazetariekin hitz egin ezakela, inolako arazorik gabe, eta baita ere telebistan lanean ari nintzenean, nire burua ikusi nuenean, nire aurpegia ikusi nuenean telebistako pantailan, nahiko gustora sentitu nintzen, egia esan, ez nuen ridikuloa egin, eta sentitu nintzen gustora. Eta askok galdetu didate, ea ustekabea izan oten zen niretzat Nobel saria jasotzea, eta egia esan, sorpresa handia izan zen,
ze Nobel batzordea oso diskretoa da, ez dute normalean ezer esaten. Eta zu jakin dezakezun gauza bakarra aldez aurretik da, kontutan hartzen dutela zure izena Nobel saria emateko, besterik gabe. Eta beraz, ez zen erabateko ustekabea izan, baina bai izan zen zati batean ustekabea sorpresa. Eta kazetarin batzuek, aurreko egunean esan zidate, aukera batzuk banituela, sari irabazteko, beraz, eguneko egunean ustekabeaz, baina bai, pixka bat bai, baina ustekabea izan zen eduen espero egia esan. Elena, prest zaude Nobel saria jasotzeko? Zu nola sentituko zinateke kasu horretan, ni egia esan, naiz Albertekin konparatu ere egiten, inondik inora ere. Bai, oso berezia izan behar duzu Nobel sari bat jasotzeko. Santa Teresa ikastetxea Donostiatikan. Santa Teresa ikastetxetako norbait horratzean. Egunon, galdera hau da, nola pasa zinen ideia teorikotik GMR materiala egitera? Kontzeptua, magnoresistentzia erraldoiaren kontzeptua jadanik agertu zen nire doktorego tesian. Baina nik banekien kontzeptu hori interesgarria zela eta kontzeptu hori oso zaila zela frogatzen. Zergatik zen garai hartan guk ez genituen tresnak, ez genituen tresna nanoteknologikoak frogatu alizateko zeintzen GMR efektua. Beraz hori izan zen arazoa nire doktoregoa bitartean. Eta gero, 80ko hamarkadan ikusi nuen mikroelektronikaren garapenak teknologia ematen zigula, bergenuen teknologia frogatu alizateko GMR. Hau da, esploratu alizateko kontzeptu hau xeago, hau da, multigeruzen kontzeptua. Eta gero ni kolaboratu egin nuen Thomson CFF, enpresa horrek gurekin kolaboratu zuen, eta fabrikatu egin zuen material berri hau, teknologia berri hau erabiliz, nanoteknologia alegia. Eta horrek ekarri zuen berehala aurkitu egin genuela magnoerresistentzia erraldoia. Une horretan bertan, Peter Gongerrek gauza bera egin zuen aldi berean, beraz biak ari ginen gauza berean lan egiten, arlo berean lan egiten, aurkikuntza bera egiten une berean. Baina aurkikuntza berez nolabait ideien bateratze, ideia funtsezko batzuen bateratzea izan zen. Orientazioaren efektorekin, zerikusia zuen magnetorresistentziaren gainean zuten eragina. Beraz, ideia horien bateratzea, ideia kontzeptual horien bateratzea, eta teknologia berriak sortzeak hori ekarri zuen aurkikuntza. Eta hori askotan gertatzen da zientzian. Behar ditugu bai ideiak eta bai tresnak. Behar ditugu bi gauzak. Eta hau da oso ideia oso tipikoa aurkikuntza hau elementu hauen bateratzeak sortu zuen. Ideiak eta teknologia. Haurtzaro ikastola, Oiartzunetikan. Mikrofono hurbilduko. Galdera hau da Kataneo irakaslearentzat. Nire galdera da. Drogoek eragin dezakete Huntingtonen sindromea edo genetikoa da besterik gabe. Bai, gaixotasun hori genetikoa da bere horretan. Mutazioa da CAG errepetizioa mutazio bada. Eta denok dugu gen hori gure baitan. Baina, gainera, gen hori dugu
CAG errepikapen zenbaki zuzenarekin 35-etik bera. Beraz, baldin bat ditugu 35-etik beherako errepikapenak normala gara. Baina errepikatzeak 35-etik gorakoak danean, orduan gertatzen da Huntingtonen gaixotasuna. Kateak errepikatze gehiago baldin baditu 35-etik gora, orduan gaixotasuna garatu egiten duzu. Eta mutazioa gertatzen denean, errepetizio hori dugunean, errepikapen hori 35-etik gora, orduan gure neuronak intoxikatu egiten dira proteina mutante horren ondorioz, eta gauza batzuk gertatzen hasten dira. Gauza batzuk gaizki gertatzen hasten dira garunean. Zelula batzuk hasten dira suntsitzen, eta orduan korea sortzen da. Disfuntzio motor bat, hau da ezin dute ondo hitz egin, ematen du dantzan ari direla, eta etengabe mugitzen dira, baita ere lo daudenean ere bai. Eta gero hori asaldura neuropsikiatriko bat bihurtzen da. Asaldura oso larria da, eta pertsona askok badakite arriskuan dutela. Eta konturatzen dira, lehen sintomak agertzen direnean, badakite ze gertatuko zaien geroago, ze ikusi dute bere familiako kide batzuei gaixotasun hauek izaten, gurasoei, aitona amonei, beraz, oraingoz ez dago inolako sendabiderik. Guk bakarrik tratatu ditzakegu gaixoak antidepresiboekin, eta suizidio tasa handia dago, Huntingtonen gaixotasuna dutenengan, ez dago inolako sendabiderik, baina gogorari gara lanean itxaropen pixkatek hartzeko pertsona hauei. Segunda biografika. Galdera biografiko bat. 21. Donostiatikan. Ez bazina biologoa, zer izango zinateke? Bueno, egia esan, niri asko gustatzen zait sukaldean aritzea. Asko gustatzen zait sukaldean ibiltzea. Eta uste dut planeta honetan suerte ikaragarria dugun, ze aukera asko ditugun, ni oso pozik sentitzen naiz. Bizi gara herrialde zoragarrietan, eta aukera asko ditugu. Beraz, ni izan niteke beste edozer gauza. Zientzialaria izan ordez egia esan, eta nahiko seguru nago dena dela nire bidea, gozatu egingo dudala, egiten dudalanarekin. Beraz, zure pasioi erantzun behar diezu, zure bihotzari, horrek ematen dizu behar duzun indarra zoriontsu izateko, eta hori da importanteena bizitzantan. Ez da horren importantea irakaslea izatea, profesorea izatea. Hemen kontua da zoriontsu izatea. Hau da, dena dela hartzen duzun bidea, edo egiten duzuen bidea, beti ere zoriontsu izan behar duzu egiten duzun horrekin. Eta baita ere, nahi alba duzu besteak zoriontsu egin asko hobeto. Ze beti gogora ekarri behar da, zein den dimentsio sozial, hau da, gizakia zer den hemen planeta honetan gaude, zertarako, ez bakarrik dirua irabazteko edo gure interesak babesteko, ez hemen denak hemen gaude planeta honetan, parte hartu behar dugulako, parte hartu behar dugu bizitza eta gizarte hobe baten eraikuntza. Gainera gauzak egin behar ditugu, besteentzat, beste laguntzeko, eta gaina horrek pasio gehiago ematen dizu, grina gehiago, indar gehiago ematen dizu, zorion gehiago, zure kabuz bakarrik egiten duzunean, baino. I agree. Let's go for a general question. Galdera orokor bat. 74. Galdera hau da. Donostiatikan. Maria Reina eskolako norbait. Proiektu askotan sartuta egon zarela irakurri dut. Baita hitzaldiak ematen dituzula eta unibertsitatean irakaslea zarela ere.
Guzti hori kontuan izan da, zure bizitzan ba aldago edo egiten alduzu zerbait guzti honekin inongo erlaziorik ez duena? Bueno, egia esan oso denbora gutxi dut. Urtean behin juten naiz eskiatzea egun bat, eta hori izaten da nire egunik onena urtean zehar. Izugarri gustatzen zait eskiatzean, batzuetan igeri egiten dut goizeko 6:30 eta goizeko 7:30 artean, eta ni oso ondo igeriten dut, egia esan, igerilari ona naiz, baina nire lanean borroka egin behar du da askotan nire buruarekin denbora hori hartu ahal izateko eta gauzak egiteko. Gainera, sukaldean ibiltzea gustatzen zait, eta nire seme-alabak beti kejatzen dira, ni ez nagonean, ez dudalako ezer egit prestatzen sukaldean, esaten didate asko zer hobeto jaten dutela ni etxean nagonean. Eta nire familia maite dut, eta minutu bakoitzero, beraiekin kanpoan nagoen minutu bakoitzean une magiko bada niretzat, hau da, importanteak dira niretzat. Eta erosketak egitea ere gustatzen zait gauzak erostea. Baina noski bi egune bakarrik hartzen ditut urtean, eta nire senarra dardarkasten da, bi egun hartuko ditut erosketak egiteko, eta nire senarra benetan beldurraz jartzen da ikusten duenean. Eta kreditu txartel guztiak saiatzen da kentzen, baina ez du inoiz lortzen dena kentzea. Baina ez zure bizitza diseinatu egiten duzu, gutxi gora berazuk nahi duzun moduan. Eta niretzat importanteena da, nire bizitzan, da imaginatiboa izatea, produktiboa izatea eta gozatzea bizitzaz. Eta gauza edo modu asko daude bizitzaz gozatzeko. Eta denbora egoten zarenean zure familiarekin, edo esketak egiten duzunean, edo igeri egin, edo eskiatu. Urtean gutxi batzutan bakarrik balin bada ere unoiek oso bereziak dira. Eta gero, ikusi behar duzu, nola antolatu zure aukerak, eta nire familiak eta nire seme-alabak zoragarriak dira. Nien ez kejatzen, ze beraiek ere zoriontsu sentitzen dira, dena dakite nire lanari buruz, nik beti sartu egiten ditut nire lanean, zer egiten dudan, ni gazteago nintzenean, eta gaztetxoago bazianean, bileretara joaten nintzenean, askotan nirekin eramaten nituen nire seme-alaba bileretara, eta horrela beraiek ikusten zuten nora joaten nintzen, norekin elkartzen nintzen, eta batzuetan nire amagiarreba ere ematen nuen. Zeberari asko gustatzen zaio zientzia, beak ez zuen ikasteko aukera izan, baina zientzia gustatzen zaio. Eta gaur egun bisitan joaten naizenean, ni beti bihurtzen nintzen etxeko gauzarik importanteena. Seme-alabek edo zer esan zezaketen, baina denek egiten zidaten kaso niri. Nik esaten nuena, denek entzuten zidaten, ematen zueni jainkosa bat nintzela. Eta nire amagiarreba beti izan da oso emakume importantean nire bizitzan. Eta gogoratzen naiz, behin, berarekin egoela, ze une batean, gonbidatu egin duten bilara batea, Pragan. Eta 2 egun lehenago, deitu egin nion, eta esan nion, Angela, Pragara noa, nahi dezu nirekin etorri? Eta badakit pres nago. Eta berak esan zian. Behar bada Frantseska ere eraman dezakegu, nire alaba zarrena, beraz Milanetik atera ginen autoan, eta 3 batera joan ginen, nire amagiarre batan nire alaba, Pragara. Eta nire alabak orduan 9 urte zituen, eta 3 joan ginen autoan, Milandik Pragaraino. Eta ni nindoan gidatzen, eta aparkatu nuenean autoa, hotelean, Pragan oso arro sentitu nintzen, ez bainuen espero, inoiz olakorik egingo nuenik, Praga hartu, nire amagiarrebarekin eta alabarekin. Gauza asko gertatu zaizkin nire bizitzan, beraz, harritu egin neutenak eta konturatu egiten zara. Pertsona hauek zurekin izatea, zure familiarekin, lankidekin, niretzat hori da sekretua, zorionaren sekretua. Jendea, maite duzun jendea sartu egin behar duzu zure grinan. Albert? Nik komentario bat egin nahi dut. Gure bizi aktibo horri buruz, zientzialari gisa. Nik Parisen oso bizi modu, bizia dut, oso gora beratsua, batetik bestera nabil, baina ni Frantziako hegoaldetik nator. Eta nik udaran zer behar dut? Behar dut Pirineotara joan, ez zuenetara, baizik eta nire Pirineotara ekialdean. Mendira joan, bizikletan ibili. Niretzat beharrezkoa da atseden hori eukitzea, udan zehar, nire sustraietara nolabait itzultzeko.
Eta mendian zauden bitartean, batetik bestera, segurenez pentsatzen ari zara zein izango den urrengo magnetoresistenzia erraldoia. Bai, batzutan bai egia esan. Hori da denok nahi duguna, ez? Batzuetan ideia onenak etortzen zaizkigu burura ez laborategian, baizik eta metroan gaudenean, esate baterako, mendian. Nik adibide asko dexente ditut ideia onak izan ditudanak, nire mendian ibili naizen bitartean. 126. galdera, Mutrikuko Batxilergo Institutotikan. Zein da zuen hurrengo lana, ba alduzue zerbait buruan? Bai, hainbat proiektu ditut buruan. Behar bada zehatzago azalduko ditut bihar goizean izango dugun bileran. Orain, gaur egun, lanean ari gara, pieza txiki berri batzuk garatzeko, eta horrela espin berri bat sortu nahi dugu. Hau da, espinerako elementu oso berezi batzuk lantzen ari gara. Pieza horiek nolabait babestuak daude, eta pieza horiek osatuko dute informazioa biltegiratzeko dispositibo berri bat. Badakigu, disko gogorrak ditugula, oso handiak direnak, eta informazio asko gordetzen dutenak, baina baita ere energia asko kontsumitzen dute, beren akatsak badituzte. Beraz guk zer lortu nahi dugu. Biltegiratzeko espazio bera izatea, baina energia gutxiago kontsumituz. Gainera lanean ari gara beste informatikaren beste arlo batean. Eta arlori izango litzateke gaitasun berriak sortzea ordenagailuentzat, ordenagailu horiek biologian inspiratzeko. Hau da, guk biologian aurkitzen dugunak, garunean aurkitzen dugunak inspiratuta. Guk plastizitate hori dugun garunean, badakigu hori dugula, eta hor sinapsiak. Eta beraz, hori da pixka bat, horiek dira gure proiektu berriak gaur egun. Gu egia esan oso, ideia ero batekin gabiltza laborategian. Jar naiteke zutik, ze horrela asko zere erosoago sentitzen naiz nire publikoa ikus badezaket. Guk genei buruz hitz egin duguen dela gutxi. Eta errepikatze horiek, CAG horiek, errepikatze horiek handitzen direnean, gaixotasuna sortzen da. Nik galdera bat dut. Zergatik guk guztiok dugu gen normala? Zergatik dugu gen hau errepikatze kopuru horrekin 35-etik beherakoa gen horrek arriskuan jartzen badigun. Zergatik dugu guk gen hori? Albertek ere gen hori du, Pedrok ere, denok dugu gen normal hori. Baina zaporen desberdinekin, esate baterako, nik izan ditzaket 20 errepikatze, zuk 25, hau da, Albertek 32 bat izango ditu. Eta zergatik? Nik Albertek esaten dugu, beldur naiz. Nik jakin nahi dut zergatik geran danak gen honen eramaileak. Nondik dator gen hori? Aurkitu dugu laborategian gen hori guk denok duguna sortu egin zela duela 800 milioi urte. Eta aurkikuntza hori 2014an egin genuen, aurten egin dugu gure laborategian. Gure laborategian aztertu ditzakegu duela 800 milioi urte gertatu ziren gauzak. Guk aurkitu genuen gen hori duela 800 milioi urte sortu zela, eta Biztizitium izeneko, ziruleo, horrelako zerbait izeneko organismoan sortu zen gen honek, eta organismo horrek gen hau zuen. Eta organo multizelular honen aurretik bakarrik organismo zelula bakarrak zeuden, eta organismo zelula bakarrek ez zuten gen hau. Beraz, sortu zenean gen hau ez zegoen inolako errepikatzerik. Hau da, CAG-ren inolako errepikatzerik. Beraz, zergatik dugu guk gaur gen hau
errepikatze zenbaki aldakor horrekin. Eta konturatu ginen, pixkanaka urratsez urratz, bilakaerak erantzi egin duela CAG gen horretan. Eta lehen espeziea, bi errepikatze duen lehen espeziea itxasoko trikuak dira. Hori izan zen, errepikatze hori izaten lehen izakia, CAG-ren lehen errepikatzea, beraz itxas trikuak ditugu. Eta zergatik da lehen espeziea errepikatze hori izaten? Behar bada izango zen, hori izan zerako lehen espeziea erreakzio kate horri ekarpena egiten, eta gero aurrera jarraitu genuen. Eta ikusten dugu, espezieek sistema nervioso kompleksuagoak dituztela, eta beraz, zortzi errepikatze ditugu arratoietan, 12 txakurretan, eta horrela pixkanaka ugalduz doa. Eta gu, gizakiok, badugu errepikatze hauen kopuru aldakor bat. Baina zergatik, behar bada arrazoiren bat egongo da horretarako, bilakaerak bultza egiten gaitu kopuru gero eta handiago, batera errepikatze kopuru gero eta handiagora. Aldaera bat pendiente dugu, batzuk 9 eta 55 artean daude. Hori da normaltasun rangoa. 55 errepikatzetik gora Huntington gaixotasuna sortzen da. Eta 17 lagunetik, 20 lagunetik bat, behar bada areto honetan, izango du 25 eta 55 arteko errepikatze kopurua, oso kopuru altua da, behar bada, ikasle inteligentenak izango dira, bizkorrenak. Eta zenbat eta errepikatze gehiago izan gen honetan, CAG gen honetan, behar bada, norbanakoen inteligentzia handiago izango da, ez dakit, behar bada izan diteke horrelako erlazio bat, egon diteikela. Batzuek frogatu dute, egiten baldin badugu erresonantzia bat garunean, guk errepikatze kopuru handiena dugunak gen honetan, orduan materia gris gehiago dute garunean. Beraz, nire hurrengo esperimentuan zer egin nahi dut? Jakin nahi dut, zein den errepikatze horren funtzio biologikoa gure garunean. Eta imaginatzen dut gauza asko, aldaera asko aurkituko ditugula. Denok desberdinak gara, baina gainera desberdinak gara, errepikatze kopuru desberdina dugulako. Eta horrek ez dit lo egiten uzten gauetan. Beste zerbait ere erantzi nahi nuke. Nik aurreko galdera batera itzuli, alegia fizikari izan ez banien, zer izango nintzateke ni? Nire erantzuna litzateke, ni fizikari ez banintz, biologoa izango nintzatekela. Noski esango zenukeen, biologoa izan ez bazina, beste zerbait aukeratuko zenuen. Noski, etorkizuna ja ez da garai batean zena, ez da zientzia gaina ederra dira zaila da aukeratzea. Lizardi Institutoa, Zarautzetikan, Profesor Fer. Badakigu oso gustuko duzula errugbia, atsegin zaizula argazkigintza eta zure lorpen zientifikoak ere ezagutzen ditugu. Hain erraza ote da zure kasuan ematen duen bezala ikerketa lan eta zaleitasunak aldi berean egitea? It's sometimes difficult. I recognize it's difficult, but okay. Batzutan zaila da. Zaila gertatzen da, oie guztiak egitea, gauza oie guztiak, baina gure bizitzan zean nolabaiteko oreka bat lortu behar dugu, mendira joan behar dugu, familia bizitza bat izan behar dugu, nik seme-alaba bat maite ditut, baita bilobak ere, ikaragarri maite ditut. Asko gustatzen zait musika entzutea, beraz niretzako erraza da. Alegia, kotxez ordu erdi egin behar du laboratoriora iristeko. Zer egiten dut bidean? Musika entzuten dut.
Beraz, jazz musika entzuten dut. Kirol egitea ere gustatzen zait, windsurfa, eta beti saiatzen naiz tarte bat aurkitzea. Bueno, orain atseden aldi bat egingo dugu, beraiekin hitz egin dezakezue, laburpen bat egitea. Etorkizuna zuen esku dago, erabakitzen duzuen hori izango da etorkizuna. Lasai, lasai. Lankideak oso garrantzitsuak direla zientzialarien bizitzan eta txantxa batekin bukatze aldera. Cavendish laboratorioan, Cambridgeen osatu zen bikote batek hartzen dit burura. Angel eta Angel antzekoa dira inglesez, angelua eta aingerua, eta han baziren mutil bat eta neska bat eta galdetu zion irakasleri, ze egingo dut, ze egin dezaket angelu honekin, baina erratu egin zen eta aingeru honekin esan zuen, ez? Eta irakasleak erantzun zion, emaiozu musu, hori egin zuen eta bikote bihurtu ziren. Ordu erdiko atxeden aldia egingo dugu, eta hor kafetegi alboan 11:00 emango dizuegu, eta irakasle kafetegi barruan kafea edukiko duzue. Eta aprobetxatu galderak egiteko gonbidatuei.
Asingo gea, mesedez, isiltzen jun. Bueno, ongi etorri eta ja Pedro zuzenean. Vamos a empezar con una pregunta que le quieren hacer a Fer, pero no se atreven a escribirla. Todo lo que usted quería saber sobre y no se atrevía a preguntar. Pues ahora la pregunta es, ¿quién es su músico favorito del jazz y qué opinión tiene de la calidad de Woody Allen como intérprete? Okay, double questions. So, I like many musicians, jazz musicians. Okay, but if I have to select one, it would be, I don't know if many people know him, Charlie Parker. Charlie Parker was an alto sax player. Charlie Parker gustatzen zait niri, ezagutuko duzuen oski. Saxo altoa jotzen du. Eta 50, 60 aldietan ospetsu egin zen. Nik Charlie Parkeren disko bat jartzen dudanean, beti gauza berriak aurkitzen ditut, deskubritzen ditut. Ikaragarri gustatzen zait badira, beste batzuk ere, Miles Davis, dudarik gabe, izango litzateke nire gustokonetako beste bat. Eta zenbaitetan, Paco de Luciaren musika ere entzuten dut. Gustatzen zait, nola uztartzen dituen flamenkoa eta jazza. Oso gogoko dut baitare aget, oraingoen artean. Eta italiar bat ere, bai, Paolo Fisu. Nobel sariak emateko ekitalia eta gero Paolo Fisu gonbidatu nun, jotzera etortzedin ezin izan zuen, tamalez, izan ere aur batekin erditzen ari izan beren Andrea. Bueno, Woody Alleni buruzko galdera. Hori ere egin dizut eta. Badakigu Woody Allenek klarinetea jotzen duela. Ez zait iruditzen oso musikari bikaina denik, baina, berari gustatzen bazaio, klarinetea jotzea, oso ondo. Niri bere filmak asko dira gustatzen zaizkit, klarinetea nola jotzen duen baina. Ok, Guigo. Bueno, jarraituko dugu zuek aurretikan bidalitakoekin. Galdera orokor batekin. 51. galdera. Mutrikuko institutukoa, berriro. Da denentzako galdera. Kaixo. Zer esango zeniekete zientzia mundua esklusiboa, gogorra eta lana egiteko ia ezinezkoa dela pentsatzen dutelako beste ikasketa batzuk aukeratera doazen gazteei? No, in this country the women Go first. Command a lot. Bai, gure herri honetan emakumeek asko agintzen dute, baina ni naiz burua. Bai, hemen Euskal Herrian matriarkatua daukazu, ez da buru egiten dute emakumeek, horregatik nahi duzu nik hitz egitea. Bai, konforme ulertzen dut. Barkatuz itxitan nauzkan aurikularrak. Bai, galdera zen, gazteek askotan pentsatzen dute zientzia, ia ezinezko gauza bat dela, ez da. Zer esango zenieke ikasle horiei? Nik uste dut nire kasua nahikoa froga dela, hori ez dela horrela. Alegia, nire gurasoek ez zaukaten goi mailako ikasketarik. Gure aita bizi da oraindik, 86 urte ditu. Eta 40 urte zituenean eskolara itzuli zen, pixka bat ikasten jarraitzeko. Beraz, nire familia oso arrunta da. Eta esaten dugunean zientzia esklusiboa dela edo iritsi ezineko zerbait, guk geure burua aldentzen dugu, ez da, baztertzen dugu, baina hori ez da horrela, nik kasu asko ezagutzen ditut, zeinetan gauzak ez diren horrela izan, nik nuke esango zientzia esklusiboa dela, eta zaila da, ia ezinezkoa da zientzia egitea? Ba ez, nik uste dute zientzia poza dakarrela, divertigarria dela, entretenigarria dela. Sorpresak ez ustekoak ekartzen dituela, esango nuke zientzia hori guztia dela. Albert, ze uste duzuzuk? Aizu, zu lider bat zara,
benetakoa. When students, I was considering that science was something. Nik esan ohi dut, ni gazte nintzelarik, ikasketetan nintzela, iruditzen zitzaidala zientzia oso gauza zurruna zela, ezta? Horrelako arau batzu jarria zituztela genio zientifikoek, zientzialari genio horiek, eta hori alda ezina zela. Eta ezingo nukela hobetu ere. Baina zientziaren mundu horretan murgildu nintzen einean, konturatu nintzen hori ez zela, horrela, beti zegoela zer aurkitu, zer esploratu. Azkenean zientzia, nik uste baino errazagoa dela, uste dut. Bai, ni zerbait entzun nahi, erantzi nahi nuke. Esaten badizuete, zientzia esklusiboa dela, ezinezkoa dela horretara heltzea. Ez sinetsi bere horretan, eskaiezue froga bat, eskaiezue demostratu, frogatu hori horrela dela. Ez dago, Pedrok esaten du, etorkizuna zuen eskuetan dagoela. Hori horrela da, zuen eskuetan dago etorkizuna. Beraz ez utzi beste inori zuen etorkizunaren ardura hartzea. Norbaitek esaten badizue zientzia edo beste zer gauza ezinezkoa dela, ez sinetsi, ez baita egia. Bai, arduratsu jokatu behar da, baita ere erantzunkizunez jokatu behar da. Txinan adibidez, ikasleek beti daukate interesa zientziaren alorrean gauza berriak ikasteko. Nik uste dut Txinaren ereduari jarraitu beharko geniokela. Ze guk jarraitzen ez badugu gure herrialdetan zientzia egiten, Txinan egongo dira etorkizuneko guztiak. 154. galdera, Larremendi ikastetxea Donostiatikan. Egunon, nire galdera Freud jaunarentzat da. Gaur egungo teknologian, zer erabilera posible izan ditzake zure aurkikuntzak? Okay, in fact, there are several discoveries. For me, the past is a giant. Aurkikuntza bat baino gehiago egin dut nik, batez ere GMR-eri dagokionez, horrek aplikazioak izan badauzka gaur egun informatikan, hori izan liteke kasu bat, baina nik irudika ditzaket bestelako aplikazioak ere etorkizunean etor daitezkenak. Daukagun erronketako bat da, energiaren erabilera murriztea. Batez ere ekipo informatikoena, Frantzian adibidez. Elektrizitatearen 60% informatikan erabiltzen da. Hori da Frantziaren kasua, erabiltzen den energiaren 60% informatikan. Beraz, jarraitu behar dugu saiatzen modu berriak aurkitzeko erabilera hori kontsumo hori murrizteko bidean RAM memoria eduki beharko dugu ordenagailuan, baino modu eramangarriago batean, iraunkorrago batean, datozen urteotan, espero dugu kontsumo hori 140 murrizteko moduan egongo garela. Memoria berria beharko ditugu, eraginkorragoa, gaur RAM memoria moduan ezagutzen dugun hori, espintronikari buruz modu eraginkorrago batean erabilial izango dugu, lotura magnetikoekin dauka zerikusia, eta ezagutzen ditugun hoiekin alderatuta oso ezberdinak izango dira. Beraz, aplikazio berri hoiei esker energia gutxiago erabiliko da, kontsumituko da informatikan. Bestelako aplikazioak, adibidez, egokitzeko gai izango garen zenbait osagai gure garunak egiten duen horri erreparatuz eta hori aplikatuz material berriak ere etorriko dira. Monogeruza, monokapa nanometriko bakarra daukatena grafeno materialekoa. Nik aplikazio horiek ikusten ditut. Bueno, gai horri dagokionez Donostian lan asko eginda, bai arlo teorikoan,
grafenoa dauzkan propietate berezitu hori daukionez, eta baita ere kalitate handiko grafenoa sortzari daukionez. Nanogunek enpresa bat sortu du, grafenea du izena, eta lehiakorra daia grafenoa sortu eta saltzeko, merkaturatzeko unean. Lehen, hasieran Javier Benito eduki dugu, Telefonika Euskanikokoa, agurra egin dugu, ongietore egin digu. Telefonikak sari batzuk eskaini edizkio galdera berezien. Nik uste lehenbiziko hori eman beharko genukela, une honetan. Bueno, ikustagun zeintzu diren sariak. Lehenbiziko saria, honako galdera honentzat izango da. Sarituak izan diren galderetako bat da hau. Eskatuko digu galdera hau egin duena, datorrela ona sari hau jasotzera. Javier Benitok emango duena. No, but excuse, Nora, please tell the translators to translate for them. I'll ask you. But No, there's the question over there. So you can... in Basque, to translate for them. I can ask you then. Okay, please. Do you think that scientists in the future will be able to develop a machine or something which can show people's memories in a screen? Now, I will give first to Ferg, so you have to. Okay, I did not listen completely. Do you think that in the future people can find... Bai, galdera pantailan daukazu, etorkizunean oroitzapenak pantailan erakusteko moduan izango tekaren. It's not in my practical... Hori ez da nire proiektu praktiko atal bat, nik uste dute zientzia fikzioa. Zuk uste duzu ezingo dela egin orduan? Nik uste dute gure garuna oso konplexua dela, oso sofistikatua ordenagailu baten aldean. Beraz, ordenagailuak ezingo dute gure garuna, gure burmuina irakurri pantalla batean erakusteko moduan, bueno, behar bada parte batean bai, zati batean bai, behar bada elektrodoi esker, ikusteko gai izango gara, ia pertsona sufritzen ari den, mina sentitzen duen, baina ez, era bat, bere konplexotasun osoan, burmuina oso indartsua da, indar handia dauka burmuinak. Nik esango nuke zientzialariak oso txarra izaten gerela etorkizuna iragartzeko orduan. Zergatik ez garelako txarlatanak? Oiek ikusten dute etorkizunan zer gerta daiteken. Baina zientzialariak sormenerako gaitasuna daukate, irudimenarekin jokatzen dute, baina baita ere konturatzen dira probabilitate kalkulo bat egin beharra dagoela. Zenbateraino dago, edo zenbateko aukera dago, gure oroitzapenak pantalla batean erakusteko. Nik uste dut oso probabilitate gutxi dagoela. Ze gauza asko dago garunari dagokionez, ulertzen ez ditugunak, ezin dugu irudikatu ere egin ze gertatzen den garunean. Baditu orain zenbait aztarna behar bada, zenbait arrasto pantailara eman litezkenak, baina edozein kasutan uste dute galdera oso interesgarria eta oso argia dela. My grandma, she's with Alzheimer. It's an illness, you know Alzheimer. Hau amonarekin pentsatu egin nuen, Alzheimerra dauka berak, eta badakit zu Huntington gaixotasunean espezialituta zaudela, baina pentsatu duzuk egiten duzun hori behar bada nire amonari lagunduko diola eta baita beste batzui ere, eta garunean ze gertatzen ari den ulertzen lagunduko diela. Bai, baina garuna hain dago betea, neuronaz betea, elkarri lotzen, zatzaizkionak eta oso modu konplexuan lotuta duena nik uste dut oso urren gaudela hori lortzetik. Beraz, hori guztia interesatzen baldin bazaizu. Zatoz laboratoriora. Nola duzu izena? Sara, zatoz nire laboratoriora. Gonbidatuta zaude. Borren atomoa ikasten duzu eskolan.
Berak beti esaten zuen, ez egin aurre ikuspeni batez ere, etorkizunari dagokionez. Bai, bueno, txalo bat. Bueno, vamos a seguir un rato con las preguntas que están... Goazen aurrera galderekin, zozketatu egingo ditugu, orokor bat dator orain. 44. Bilboti, Begoñazpi ikastolatik gutxi dauzkagu, Bizkaitar gutxi daukagu gure artean, posten hau beraz, galderaren bat ateratzea. Zer da garrantzitsuago ikerlari izateko? Gogoa, ekitea edo nork bere bitartekoak eta gaitasuna? In one word, to my view, courage. Hitz batean esateko, ausardia. Bai, ni ados nago horrekin. Espainiar neurologo handia Ramon eta Cajalek esaten zuen edo zein dela obra handi bat, bai artean eta bai zientzian ere, pasio handi baten ondorioa da, oinarrian ideia on bat duena. Beraz, borondatea gaitasuna baino gehiago. Borondatea da inteligentzia baino gehiago. Ala, ausardia inteligentzia, tira, asko ikasi behar da, asko estudiatu behar da, lan asko egin behar da, oso kritiko jokatu behar da norbere buruarekin, ze oso erraza da besten ideiekin kritiko jokatzea, baina nor bere ideiekin kritiko jardu izatea hori da garrantzitsua, ez? Zeure burua auzitan jartzea, eta esango nuke horrek ausardiarekin daukala zerikusia. Lehen aipatu duzu ze garrantzia daukan talentuak, inteligentziak garrantzitsua da, baina sormenak eta ausardiak ere garrantzia handia daukaten esango nuke. Bai, egia da formakuntza egokia garrantzitsua da, baina irudimena ere erantziko nukenik. Autokritikoa den irudimena. Ze hasi gaitezke irudimena erabiltzen, baina inora ez heldu. Eta gero ekitea, ekin eta ekina izatea, ez? Zuke ausardia deitu diozun horrenik, bueno, ekina izatea deituko nioke. Zientifiko tekniko bat, 95, Lizardi, Zarautzetikan. Da la sensación de que las células madre pueden... Badirudi ama zelula giltzarri izan daitezkela medikuntzako arazoei konponbide bat emateko. Etorkizun hori gertuko ikusten duzu? Ikusten duzue? I think it is a very wrong idea. Nik uste hori ustela dela erabat. Nik uste dut hori proposatu digutela, baina eta berriro, baina bere oinarrian okerra dela uste hori. Zientzialariok entusiasmo grina handiz hitz egiten dugu gure ideiei buruz. Eta horrekin esperantza batzuk sortzen dituzu jendearengan, herritarrengan, hedabideengan. Zelula amei buruz hitz egiten dugunean, adibidez, gure aitak automozioan egiten zuen lan. Eta berak esaten zuen zelula amak zirela pixka bat, kotxe batean, zerbait, auto batean ondo funtzionatzen ez duenean, pieza bat hartu, osagai bat hartu eta aldatzea. Hori bezain simplea, ez. Zelula amek ez dute moduen simplean funtzionatzen. Horregatik, zientzialariok hitz egiten dugunean, kontuz eta zuhurtziaz hitz egin behar dugu, esperantza okerrak ez sortzeko. Oso
gaixotasun gutxi konpondu ditugu medikuntzan, giza medikuntzan. Patologia asko eta asko dauzkagu konponbiderik ez dutenak. Horietako batzuk behar bada bai sendatuko ditugu zelula mai esker, baina ez dakigu nola gertatuko den hori, noiz gertatuko hori. Jarraitu behar dugu gure esperimentuekin, beti modu oso arrazionalean, oso sendoak diren arrazamenduak, eta gero frogak eta evidentziak behar dira, nola ez? Galdera biografika bat, agian, aldatzeko pixka bat. Hirugarren galdera. Hau, almengunea Eskoriatzatikan. Egunon. Egunon. Kontuan hartuta zuk film bat egin zuela gaztetan, eta gero, zientziara eman zenula zure denbora, alduzu interesik fizikari buruzko film bat egiteko. Ikasle nintzenean, lehen esan dudan bezala, film bat egin nuen, baina oso film txarra, benetan txarra zen, ez zeukan, ezer honetik. Eta konturatu nintzen, fizikari hobea nintzela, zinegile, baina horregatik uste dut askoz hobea dela fizikan lan egitea, filmak egitea, baina naiz eta gaia fizika izan. Zientifiko tekniko bat. Garren galdera. Mendebaldea, bida. 3 probintzietatikan, hauek Gasteiztikan, Mendebaldea institutua. Uste alduzu limiterik dagoela GMR efektuan, posible izango alda ailegatzea etorkizunean erresistentzia ez izatera eta biltegiratze kapazitate maksimoa lortzera? For me, what is not important is this single discovery. Nire ustez hemen garrantzitsuena ez da aurkikuntza zehatz bakoitza baliteke aurkikuntza garrantzitsuak egitea, aplikazio tekniko baterako, hori oso ondo dago, baina aurkikuntzei dagokionez garrantzia daukana da nire kasuan, adibidez, ze gertatzen den gero, ze gertatzen den ondoren. Nire kasuan espintronikaren garapena, elektronika mota berri bat. Elektroien zaman soilik geratzen ez dena, bestelako propietate batzuk ere aintzat hartzen dituena. Espintronika asko ikertzen ari den arloa da, gaur egun, baita hemen ere, Euskal Herrian ere. Eta lan hoiek, ikerketa lan hoiek, eramango gaituzte aurkikuntza askoz gehiago egitera, eta hor dago gakoa. Hori da garrantzitsuena. Horregatik, elektronikan jakingo duzuen bezala, orain arte, aurrera egiten joan da, hobetzen joan da errendimendua Murren legearen arabera. Horrek esan nahi du, hobekuntza hori etorri da, etengabe, piezak osagaiak gero eta txikiago egiteko bide horretan. Eta aurrerakuntza hoietan, elektronikaren arloan, gertatu den aurrerakuntza klasiko hori, eten egingo da. Demagun 10-15 urte barru, zergatik? Semiaroleen fisika gatikan, horiet dauzkaten propietateen gatik. Eta espintronikari esker, harago joan gara. CMOS moduan ezagutzen dugun horretatik harago kokatuko gara. Horregatik erronka berria izango da elektronikara harago eramatea, ikuspegi klasiko batetik egin zitekeen hobekuntza horretatik harago joatea espintronikari esker, ze materialek ere ez dute aukera gehiago emango hobekuntzarako, gero molekulen elektronikan sartuko gara, grafenoarena, eta espintronikaren arloan noski garrantzia handia izango du ikuspegi tradizional batekin, baino. 34, garren galdera, Txingudi institutoa, Irundikan.
¿Le ha ocurrido algún... Gertatu altzaizue inoiz komunitate zientifikoak ez dagoela ados zuen ikerketa bateko emaitzekin, nola jokatzen da kasu horretan? Bueno, dakizuen bezala, importanteena ikertzaile batentzat da bere emaitzak jakitera ematea, argitaratzea. Eta nola publikatzen da? Hori egiten da prozesu baten bitartez, hau da, kideen arteko errebisio baten bitartez, hau da, gure kideek errepasatzen dute eta begiratzen dute artikulua. Eta beharrezkoa da prozesu hau egitea ondo hautatu ahal izateko zeintzuk diren artikulu honenak. Baina batzuetan nire artikulu bat baztertu egiten dute aldizkari baten aldetik, edo nire kidek baliteke onartzea nire artikulua, eta hori da gertatzen dena zenbaitetan. Eta hori da ere hobetzeko modu bat, kalitatea hobetzeko modu bat. Aukera ematen dizu, gainera berrikusten dutenek, ikusteko arrazoi dutela, baina hori da gure bizitzaren parte. Bai, zientzialariak nahiko bitxiak gara, eta batzuetan ez dira ados egoten batzuk bestearekin, eta desadostasunak izaten dituzte, txikikeriak direla, eta esate baterako, mikrometro pare bat dela, molekula pare bat dela, eta desadostasuna dagoenen, azten dira, eztabaidaka, edo mokoka, edo azten dira, eztabaida nahiko sutsuak izaten dituzte batzuetan, zientzialarien artean, baina maila intelektualean gure joera beti izaten da nolabait ideia hiltzen saiatzea, benetan indartsua ote den, saiatzen gara laborategian beti ideia isilarazten edo isiltzen ikusteko ea gai den erresistentzia erakusteko eta aurrera egiteko, beraz desadostasuna esango nuke niretzat dela gauzarik importanteena komunitate zientifikoan. Baina noski ezintzara kontra egon frogarik gabe, evidentziak aurkeztu behar dituzu, ez duzu besterik gabe horrela agertu. Eta hori egiten duzunean, nahiko ondo ikusten da, errez ikusten da, zeinek duen arrazoia eta zeinek ez. Beraz, zientzia beti bere burua berrasmatu egiten du, errebisatu egiten du bere burua etengabe, eta bide hori bidaia bada. Eta mugarri asko egon dira bidaia honetan, aurkikuntza ugari egin dira bidaia honetan, eta sendotuz joan direnak, baina beti ere desadostasunari esker. Beraz, funtsezko baldintza da kalitatea bermatzeko. Eta askoz gehiago fide gaitezke zientzialariz politikariez baino. Hau da, aholkuak, aholku eman diezaiokegu ikertzaile gazte bati. Kaso egin, arbitroi, nola bat esateko, ez pentsatu, nola izen gabe honek nola ignoratu dezake nire artikulua inona dana, eta nola bat oiatea atzera niri hau, ni ainona naizenez, hau da. Beti arbitroak edo berrikuslearen lana ondo hartu behar da, Einsteinek ere eukizuen adibide bat, kontrako txosten baten aurrean, etzuela onartu nahi izan, bere artikula etzela ona, eta, jarrizun iraindu egin zuen berrikuslea, eta kasu hortan berrikusleak, artikula berrikusleak arrazoi zuen, eta eskerrako egin zuen, ze bestela akatsa handia izango litzateke hori argitaratzea beraz. Helenak eta Albertek esan duen bezala, zuen ideietan sinestu egin behar da, baina kontu ekberrezu, ze ideia baten baliotasuna eta ez da bakarrik grinaren, ez dago bakarrik grinaren mende, kritikoak ere izan behar dugu gure ideiekin eta gure lanarekin. Telefonika sarien bigarrena, bai? Zein izan da galdera aukeratua. Galdera aukeratua, Laskorain ikastolatikan, Tolosatik egindako ikasle batek izandakoa da. Mesedez, ikaslearen izena eta txalotu egingo dugu. Saria berriro Javier Telefonikako.
¿Quieres decirla tú en inglés? Gelesez esan nahi duzu edo nahi duzu itzultzea? Nahi du itzultzea. Gertatu zaizu inoiz, ez hau ez da galdera. Bidetan, fizikako benetako kontzeptuak ongi zaintzen eta tratatzen ahal dira zure ustez? No. In the Albert, I will translate for you. Albert, I will translate for you. In the television series in which physicists appear, like the Big Bang or others, do you think the physics concepts are well treated? It depends certainly on the country, on the Bueno, hori pixkat ikusi behar da ze herrialdetako telesaila den, ze kate den. Esate baterako, nire herrian, badibidez Big Bang Theory telesaila edo beste telebistako sail batzuetan, kontzeptuak ondo transmititzen dira, ondo adierazten dira. Bueno, telesail batzuk onak dira, beste batzuk askarragoak dira, baina kontzeptuak, hau da kontzeptuak, fisikako kontzeptuak ondo azaltzen dira edo distortzionatu egiten dira. Bueno, nik esango nuke, beti ere ikusi behar dela ze telesailen, film batzuk oso onak dira, eta beste batzuk ez dira hain onak, baina egia esan ez dakit oso ondo nola erantzun galdera honi, beraz galdera oso ona izan martzun. Bai, batez ere Nobel sari batekin, hizketan ari garenean, fizikako Nobel sari dun batekin, Gipuzkoan Espainiako fizikari batek bene esan zuen, arazo komplexu orok du erantzun simple bat. Eta Estatu Batuetako fizikari batek, Peter Noenek esan zuen, normalean oker. Zorionak handerri ere. Bueno, jarraituko dugu galderekin. Una de tipo general. Orokorra. 42. Eta viene de Zarautz, del Instituto Lizar. Kataneontzat, Unisystem Day izena Europako bigarren hezkuntzako ikasleei zuzendutako hezkuntza gertaeraren sortzaileek idezaren ez, esango altzen iguke zertan datzan eta zer bete behar dauden parte hartzeko. Eskerrik asko. Wow. Thanks for this. Eskerrik asko galdera honengatik. Bueno, gu hasi ginen Unistem dei horrekin, egun batean gure laborategian. Neri izugarri gustatzen zait ikasleekin hitz egitea, gustatzen zait asko edapen zientifikoa. Eta ni hasi nintzen beste bi kideekin laborategian lan hau egiten. Eta pixkat gaur egiten genaren antzeko zerbait izan zen, baina ikasleak unibertsitariak ziren. Hasi ginen 2007an Milanen, eta talde bat izan genuen, 1000 bat ikasle, institutu unibertsitatekoak, eta lanaldi erdi bat egon ginen beraiekin, eta guk saiatu ginen haiek erakusten zintzen zientziaren edertasuna. Ez horren beste zientzialariek edo profesoreak pertsona grisak direla, eta jantzki grisilunak eta daramatela eta aspergarriak direla. Ez guk zientziaren alderdi divertigarria erakutsi nahi genuen, Milanen hasi ginen, eta olako bilera edo gertakari batean nik gonbita luzatu nion kide bati. 70 bat urte zuen eta trajez jantzita etorri zen, ondo jantzita, hile grisarekin, hile urdinarekin, eta hitzaldi magistral bat eman zuen zelula amai buruz, eta jaun horre
horrek ere 3 jazz taldetan lan egiten du, 70 urte ditu, beraz bere hitzaldiaren amaieran, eszenatokitik atera zen, aldatu egin zen, trajeak kendu, eta arropa aldatu zuen, eta etorri zen Blues Brothers baten antzera jantzita. Eta bapatean, etorri ziren beste 2 kide, bere jazzkide taldeko 2 kide etorri ziren eta beren musika tresnekin eta hasi ziren jotzen. Lehendik esan zieten, musika tresna horiek hortzu dela txiripaz, baina hartu zituzten musika tresnak eta hasi ziren jotzen jazza. Unibertsitateko aula magnan 1000 ikasle bertan zeudela eta une horretan ikasle guztiak eta irakasle guztiak dantzan hasi ziren. Eta nire zuzendariak oraindik gogoratzen du une hau mezu bat bidalizian SMS bidez, aizu mesedez, volumela jetxi, lanean nahi gerala. Beraz, gu han ginen zelula amei buruz hitz egiteko, bai, baina helburu nagusia zen gazteak zientziara erakartzea. Eta irudi bat ematea, zientzialariak pertsona normala garela. Eta 2007tik aurrera horrela egiten jarraitu dugu, eta gaur egun 45 unibertsitate ditugu herri osoan, tartean ibiltzen direna, Espainian, Bartzelonan, Valentzian ere bai, horrelako ekitaldiak egiten dituztenak, eta gure artean barremana dugu, eta askotan hitz egiten dugu, eta, kaixo besterik gabe, askotan esaten dugu, zemuz Bartzelonan, zemuz Milanen, baina guk ikasle erakutsi nahi diegu ez dago dela murru hoiek, arresi hoiek, gure ustez hor daudenak, eta joan den urtean, azken edizioan, 20.000 ikasle etorri ziren edo parte hartu zuten horrelako ekitaldi batean. Europako 56 unibertsitateetan. Gu zelula amei buruz hitz egiten dugu, ikuspegi filosofiko, etiko, legal, zientifiko batetik, baina zelula amak, aitzakia bat besterik ez dira zientziaz hitz egiteko. Mila esker galdera honegatik ze oso harro sentitzen naiz egiten dugun lan honi buruz, hau da, zuek hemen egiten duzunaren antzeko zerbait da. Galdera orokor bat. 70garrena Laskorain ikastolatikan, Tolosatik. Eta hoxe, galdera. Dakigunez, hainbat ikerketek amazelulen bidez klonazioa posible dela erakutsi dute. Zelulen klonazioa eta ondorioz gizakiarena posible dela ikusita gizartea honen zuzentasuna etikoa eztabaidan jarri da. Zein da zure iritzia? Science and scientists don't want to clone. Zientzia eta zientzialariek ez dute gizakia klonatu naiz beharraina gizaki daude. Hori ez da ikertzaileen helburuetako bat. Guk lan egiten dugu ongiaren alde, gizartearen ontasunaren alde. Guk ez dugu inor klonatu nahi, ez dugu gizaki bat klonatu nahi. Hori alde batera uzten dugu erabat gainera. Hori ez da eztabaida etiko bat. Nik ez dugu gizakirik klonatu nahi. Eta niretzat hori da galdera honi ematen diodan erantzuna. Nik nire buruari galdetzen diot, zergatik zientzia fikzio liburu batzuetan, zergatik agertzen dira proiektu hauek, mota hauetako proiektu hauek, zergatik beti agertzen dira zientzia fikzioko filmetan horrelako gauzak. Galdera hauek ez dituzte zientzialariak egiten, baizik eta zer esaten duten ez dakiten pertsonek egiten dituzte galdera hauek. Baina baita ere, galdera oso ona izan da eta eskerrik asko galderagatik. 23garrena. Lasaie ikastetxea Donostiatikan. Ja. A ver, Lasaiekoa. Ai, bestela ez dizu ikuste mikrofono ematekota. Zer sentitzen da beste inork ez dakien zerbait deskubritzen? What is important is not to be the Hemen importanteena ez da lehenengoa izatea, importanteena da aurkitzea.
Beraz, bapatean aurkitzen dugunean, ordura arte zerbait abstraktua, hor buruan izan duzuna, zerbait konkretua bihurtzen denean, zerbait materiala, errealitate bat bihurtzen denean, eta dispositibo bat izan daitekela, hori bikaina da, zoragarria da. Benetan, hau da, buruan zerbait izatetik, kontzeptu bat izatetik, eskuartean zerbait erreala izatea, lehenengoa izatea, edo bigarrena, edo aurkitzea, inork ezakien zerbait, ez da importantea. Hemen importanteena da ikustea, ideia abstraktu bat nola bihurtzen den zerbait egiazko erreala. Galdera tekniko batekin. 108, Usandizaga Peña Florida, Amaratikan, Donostiakoak. El efecto descubierto... Erresistentzia multigeruzetan gutxitzea arkitu duzun efektu hori eremu magnetikoan, harritu egin zintuen edo aurrikusten zenuen eta frogak bilatzen ari zinen horren inguruan. Etzen uste gabe bat izan, erabat. Ze ni ikertzen ari nintzen aldez aurreko ideia batzuk, baina noski zientzialari gisa inoiz ez gaude seguru, inoiz ezakigu ze arkituko dugun. Eta kasu honetan nik ja banekien kontzeptu ona nuela eskuartean, baina gertatu zitekeen materialak, guk erabiliteko materialak ez izan hain kalitate honekoak, ni ez nengoen oso seguru, nik espero nuen zerbait aurkitzea, baina enekien oso ondo zer aurkituko nuen. Gero ere banekien arrisku bat zegoela, agian ez nuela zer aurkituko. Beraz, etzen erabateko ustekabea izan, baina, ustekabea atsegin bat izan zen, ze azkenean ikusi genuen, prestatzen ari ginen lagin horrek beharainako kalitatea zuela gero detektatu alizateko behatzeko efektu teoriko hori. Beste zientifiko bat. 84. Centro La Anunciata de Donostia. ¿Por qué cree usted que teniendo en cuenta... Zergatik uste duzu teknologiak duen aurrerapenarekin eta gero eta azkartasun eta eraginkortasun bilatuta, zergatik horren gaur egungo gailuk ez dute memoria RAM magnetikoa erabiltzen? I did not understand completely the... Please, translators. Yeah. Okay, because it took some time to, for example... Gu, denbora behar izan dugu, denbora bat efektuaren, GMR deskubrimenduaren artean eta aplikazioen artean, denbora behar izan dugu, iPodak ere egiteko, 10 bat urte behar izan dugu horretarako. Beraz, pentsatzen dut, RAM magnetikoak, guk aurkitu genituen RAM magnetikoiek duela 10 urte, 4-5 urte behar izan dituzte ordenagailuetan agertzeko. Denak bere denbora behar du. Badakigu importantea dela memoria hegazkor bat izatea eta energia gutxiago erabiltzea beharrezkoa dela, baina denbora behar izan dugu horretarako. Ze bapatean ikusi genuen oso zaila zela froga praktikotik pasatzea fabrikaziora, dispositiboien fabrikaziora, ze jakina gu, kontutan hartu behar dugu, fabrika berri bat egin behar dela, dispositibo elektronikoak egiteko, baina horretarako inbertsio asko behar dugu, beraz, konbentzitu behar izan genituen, enpresa handiek, inbertsio hori egin zezaten RAM magnetiko honetan, dispositiboiek egin alizateko, egiazko dispositiboiek orain badakigu Samsung eta beste enpresa batzuk, prestatzen ari direla egitura komertzial guztia, behar den guztia, dispositibo berri hauek jaurtitzeko. Eta uste dut horrelako memoriak laster ikusko ditugula ordenagailuetan 3 edo 4 urte barru.
62. 62. galdera. Sumaldapeta, Donosti. Is all fair? No. But that is for both. Hau bientza da. Bai, zuen kasuan, Bueno, zu lehen bizi, baina galdera bi gonbidatuentza da. Nola kutsatuko zenioke norbaiti fisikarekiko duzun grina hori? Yeah, so it's for me first, okay? Bueno, niretzat bai lehen bizi. Bueno, nik uste dut modurik onena dela hitz egitea, jendearekin hitz egitea, gaur egiten ari naizen bezala zuekin guztiekin. Eta saiatzen naiz beti azaltzen zergatik sentitzen dudan grina hau fisikagatik. Zergatik, iruditzen zaidalako lan guztiz kreatiboa, iruditzen zait fisika dela gainera lan oso egokia gizakiaren oinazea arintzeko. Beraz, ahalegintzen ez jendearekin hitz egiten eta baita ere parte hartzen dut programa irrati saio batzutan, telebista saio batzutan ere parte hartzen dut komunikatu ahal izateko eta nik sentitzen dudan grina pasio hau komunikatzeko. Baina batez ere nire ikasleekin hitz egingo dut, nire doktore gaiekin hitz egiten dut eta ikasleekin oro har. Hori da nire modua. Nik esango nuke, nik laborategira eramango nituzke egun bat pasatzea. Eta horrela saiatuko nintzateke normalean ikusten ez diren gauzak ikusten. Erakutsiko nieke nola ikertu dezakegun fenomeno hauen inguruan. Eta azaldu gainera zein zoragarria den jakiten ez diren gauzak ikastea. Hau da, gauza ez ezagun horiek ikastea eta ezagutzea. Hori oso interesgarria da. Nola ikas dezakegu, nola ikertu dezakegu ez dakigun hori. Ni ikasle batzuekin egon naiz hizketan lehen kafe orduan, kanpoan, eta desertuei buruz hitz egin dugu. Esate baterako niretzat hori da zientziaren irudi onena. Hau da, grina honek desertu batera eramaten zaitu, eta desertua da guztiz ez ezaguna den guztia. Baina badira beste batzuk zurekin batera doazenak bidaia honetan eta bi aukera daude. Desertuan zaudenean bi aukera dituzu. Batetik lasterka ihes egin edo gelditu bertan desertuan. Eta horrela gogo hori, ausardi hori, aipatu dugun ausardi hori garatu dezakezu. Eta norabide bat hartu dezakezu, norabide bat inork ibili ez duen aurretik. Eta beraz ausardia hori, hau da, ez irten korrika ikaratuta. Eta gero horren ondoren dator ausardia, zeguk ditugun porrot guztien ondoren, zeguk porrot asko izaten ditugu gure lanean, eta nik neuk porrot izan dut askotan nire lanean. Hau da, ideia hon bat eukidezake, teoria zoragarri bat, baina gero laborategira joan, eta, badakizu ondo zertaz ari naizen, gero laborategira joaten zara, saiatzen zera probak egiten, ideiak proban jartzen, baina konturatzen zera, ideiak ez dutela inolako funtsik, kasu batzutan, ez direla egia. Eta orduan ez direla ziurrak, beraz zer egin behar da berriro laborategira joan, hurrengo gunean ideia berri batekin. Eta hori da gertatzen dena desertuan askotan, zuk bide bat hautatu nahi duzu, eta bide horrek azkenean bide okerra da. Baina gero berriro saiatu behar dugu. Eta lehen gizakia zarenean lurrean, ikusten duzunean, ze emaitzak lortu dituzun lehenengo aldiz, horrek zerbait pizten duzure buruan. Eta benetan zoragarria izaten da. Eta hortik aurrera pasa gaitezke, urrengo urratsera, eta beraz lan egiten dugunean biomedikuntza, urrats bat gertuago egoten gara, sendabide potentzial batetik, adibidez gaixotasun ikaragarri bat sendatetik gertuago gaude. Beraz komunikazio ona, funtsezkoa da. Beraz, nik beti porrotak esplikatzen ditut, nire porrotei buruz hitz egiten dut ikasleekin, ze porrot izatea seinale ona da. Seinale ona da, hor egon zarela, saiatu egin zarela, ahal egin zarela zuretik onena ateratzen. Beraz, izugarrik eskatuko ninduke, pertsona batek esatea, nik ez dut inoiz porrotik izan, horrek eskatuko ninduke. Ze horrek esan nahi du, ez diozula zure buruari gehiegi eskatzen, ez baduzu porrotik ez diozu zure buruari asko eskatzen. Ideia hori Bill Gatesek behin esan zion konputazio zuzendariari, Cambridgeen esan zion, zuk asmatzen baldin baduzu zure proiektu guztietan, porrota izan duzu.
eta zerbait poetikoago nahi balin baduzu, Tagoreren esaldia, literatura sariduna, bengali, hegazti galduak izeneko liburuetan esaten du. Kanpoan uzten balin dituenak bere akats guztiak egia utziko du ere kanpoan. Otra pregunta general. Galdera, beste galdera orokor bat, 37. galdera. Donosti. Esta pregunta es para todos. Galdera hau guztiontzat da. Badira gaixotasun batzu planetaren toki jakin batean sortzen direnak eta behin pandemia bihurtuta ikertzen hasten direnak. Zeintzuk dira uste duzu etorkizunean gure gizartean sor daitezkeen gaixotasunak eta zein izan liteke haien konponbideak? Well, again, I mean, predicting the future is always... Bueno, lehen esan dudan bezala, etorkizuna aurre esatea, zaila da. Baina, gaixotasun birikoak oso importanteak dira. Zergatik, beti arriskuan gaudelako, infekzio baten arriskupean gaudelako, beti virus hoien arriskupean. Natura zerbait ona da, baina ez da beti ona ere. Beraz, gure burua babestu behar dugu batzuetan, eta virusak arazo oso handia dira. Beraz, mota honetako ikerketan inbertitzea garrantzitsua da. Gero eta gehiago inbertitu behar dugu txertoetan. Txertoak oso importanteak dira. Eta baditugu istorio bitxi batzuk entzun ditugunak txertoen inguruan, eta batzuetan mito handiak daude txertoen inguruan. Esaten dute batzutan okertu egiten duzela gauzak, baina kontakizun horiek faltsuak dira. Txertoak onak dira, eta askotan irakurtzen dugu egunkarietan, ze harreman arraroak dauden txertoen artean eta epidemien artean, baina gauza horiek ez dira egia, ez dira ziurrak. Txertoak oso importanteak dira, eta gehiago inbertitu barko genuke txertoetan. Ez bakarrik gure burua babesteko, baizik eta baita ere beste herritar batzuk babesteko mundu zabalean. Ze beti asko zera ageriago baitaude arazoen aurrean. Malaria esate baterako oso importantea da. Malaria oso arazo importantea da. Malaria zerbait komuna izan zen Italian 19. mendean. Beraz, Italia legegile onak izan genituen parlamentuan, eta horri esker lege egokiak egin zituzten malariaren aurka borroka egiteko garaia hartan. Eta beraz, baina arazo hauek, zientzialari hauek bilatzen dituzten erantzunak bilatu ditzakete, baina marko legala behar dute horretarako. Not mine, I feel. Ez da nire arloa. Aldatuko dugu. Bigarren galdera, Ipintza Institutua Bergaratik. ¿Cuál fue vuestra primera vocación? Zen izan zen zuen lehen bokazioa? Zer izan nahi zen duten handitan umeak zinetenean? Lehenbizi oporretan joan nintzenean? Bai, txikitan. Bai, oporretaz. Bigarren Mundu Gerran jaio nintzen, eta horregatik itxoin behar izan nun bukatu arte, lehen aldiz oporretan joateko 7 urte nituen. Eta kostara joan ginen, Kataluniako kostaldera joan ginen. Frantziaralea, bokazioaz ari zeate eta ez oporretaz. Karo, vakaziones erantzun digute, bai barkatu kabinatik.
daukazue froga, honenek ere zerak akatzak egiten dituzte, beraz, eskerrak itzulpenagatik. Bai, sorpresa hartu dut, bai, benetan harritutan egon, ez? Porrak. Bai, baina, bueno, oso modu honean erantzun duzu, oso edukatua izan zara. Bueno. Goizean esan dudan bezala, nik naukan olako bokazio argirik zientziaren ganako. Nik uste dut asko lagundu zidala irakasle batek, literatura eta artea irakasten zigun irakasle batek, bigarren hezkuntzaren garaian, eta berak bultzatu ninduen arteen alde egiteko. Ni pentsatzen nuen, behar bada, idazle bihurtuko nintzela. Beraz, lehen bokazioa etzen niretzako zientzia izan. Nire kasuan zientzialerik ez dugu familian. Ni izan nintzen, okurritu zitzaidan, bururatu zitzaidan lehena, nire ez gurasuek, ez osabaizebek, ez ziren zientzialariak. Baina ikasle garaian, noizean behin bururatzen zitzaidan, niri zientzia gogoko nuela, baina ez zitzaidan horrela batean, flash batean, etorri zitzaidan gauza bat, ez da, bere halako batean bururatu izana, zientzialari izan nahi nuela, ez pixkanaka sortu zitzaidan grina hori. Unibertsitatean, gogoan daukat, nola lan egiten nuen, diru pixka bat eskuratzeko. Izozki denda baten egiten nuen lan, eta pentsatu nuen, behar bada aurrerago hori izango dut zela nire lanbidea. Nik balio handia ematen nion garai hartan neronen independentziari, neronen dirua eukitzeari, lan bat eukitze horri, garrantzia ematen nion, independentizate horri, baina pixkanaka konturatu nintzen, baietz, izozkiak oso gogoko nituela, baina ez zela hori nire bokazioa. Beraz, aurkikuntza hori pixkanaka gertatu zen zerbait izan zen, ez batean. Eta egia esan, laboratorio batean lanean hasi nintzenean, ez zitzaidan bururatu irakaskuntza izango zela etorkizunean nire ibilbideetako bat, unibertsitateko irakasle izango nintzenik, begira hori ere gertatu zen, baina egindakoaren ondorioz, lehenago egindakoaren ondorioz gertatutako zerbait izan zen. Zientifiko-teknikoa, hurrengo galdera. Arizmendi ikastola, Aztelupe Arrasatekoak. Egunon. Zelula amekin lan egiteko materiala nola lortzen dute? Every time that we read these questions, I always like this because I don't know what cellula means. Galderak egiten dizkidazuenean, saiatu nahi dut baita ere gaztelania zentzuten, baina, pixka bat nazgarria gertatzen ari zait. Differentiate them into neurons. Bai, enbrioetako zelula amekin egiten dugu lan, eta gero saiatzen gara nolabait ezberdintzen azkenean Huntington gaitza sortzen duten horiek aztertzeko. Legeriari dagokionez, Italian, ezarrita dago giza plastozitoan dagoela zelula ama hori. Plastozitoa egitura bat da in vitro fertilizazioan adibidez, fertilizazio unean sortzen da egiturari. Beraz, in vitro fertilizazioaren garaian plastozito batzu sortzen dira gero erabiltzen ez direnak, soberakin moduan geratzen direnak. Eta zergatik da hori horrela? Ze, emakumea ez bada lehen txanda horretan aurdun geratzen, gero hori izoztu egiten da, material hori izoztu egiten da aurrerago erabili ahal izateko, hormona bidezko tratamendu baten ondoren erabili ahal izateko. Orduan badago soberakin hori, baina bikote batek erabaki baldin badu ez duela haurdinaldi gehiagorik nahi, material hori hor gertitzen dira, plastozito horiek eskura geratzen dira.
Italiako kasuari buruz ari naiz, baina beste zenbait lekutan ere gauza bera gertatzen da, Erresuma Batuan eta bar. Beraz, hor badugu material genetiko sobera geratu den hori, eta erabaki behar da hori zientziari eman nahi zaion, ala ez, esperimentazioetan erabiltzeko. Plastozito hoietan aurkitzen ditugu enbrioien zelulama hoiek. Zer egiten dugu Italian? Zelula amak isolatzen saiatzen garenean, soberan dauden plastozito horiekin lan egiten dugunean, izoztuta daukagun material hori eta bere horretan geratuko den hori, ez da, erabiltzen ez baldin badugu. Baina, guri legeak ez digu baimentzen hori erabiltzen. Alegia, emakume baten gandik materiala ateratzen baldin badut eta hori laboratorioan erabiltzen baldin badut, kartzelara joan ninteken. Espetxean joan ninteken, ze plastozitoak baita aro horretan ere, dotarte horretan ere, jotzen da gizaki proiektu moduan, beraz, hilketa egotziko lidiakete. Baina, italiar legeak ez digu ezer esaten plastozito ez diren zelula ama hoiei buruz, beste haiei buruz. Orain dela urte asko isolatu ziren zelula beste hoiei buruz, beste talde batzuk isolatutakoak, beraz, jada existitzen den material hori, zelula ama embrionikoak dira, eta bihar, adibidez, Erresuma Batuko lankide talde batek jasoko ditu eta gorde egingo ditu. Eta horiek bai erabili ditzaket. Beraz, nik uste dut ez dela inmorala guk egiten dugun hori. Ez dagoela ezer inmoraletik. Eta, bitxia da, nola italiar legeak esaten duen, beste batzuk egiten duten bitartean, ez dela ezer gertatzen, ez dela inmorala, oso bitxia, ez? Guk oso modu gardenean egiten dugu, gainera lan hori, datuak beti eskura jartzen ditugu, edo zein eskura, nik uste dut gure legea, italiar legea oso hipokrita dela enago harro, eta mila esker galdera horrengatik ere. Beste galdera tekniko batekin. 116 garren galdera. Ekintza ikastola, Donostiakoak hauek ere. Zein da zure iritzia Yamakak lorturiko IPS zelulen amen erabilpenaren buruz? You know, the IPS cells are a great tool now. IPS zelulak, zelulama pluripotente induzituak, bide bat ematen dute, gizakiok bir programatzeko bide bat ematen dute. Zelula hoiek, zelula ama embrionikoen antza badute, baina ez daukate hainbestineko zama etikoa, ez dute hainbeste arazo etiko sortzen, justu horren aipatu ditudan hoien antzeko. Horregatik, laboratorioetan, zelula ama embrionikoak barne hartzen dituzte baita ere IPS zelula hoiek. Baina ez da gauza bera, nik argi adierazten dut hori, ez dira gauza bera. Beraz, bi eratako zelula amak aztertu behar dira, aldi berean, alderatu egin behar dira, batzuekin eta besteekin lortzen diren emaitzak eta bar. Adibidez, ni 52 urte ditut. Nire azalaren fibrobasto bat hartzen baldin badut, ADN-a aztertzeko, hor lortu duen informazioa izango da 52 urteko emakume bati buruzkoa, eta ez zelula ama embrioniko baten informazioa. Ze zelula ama embrionikoa beti gaztea izango da, beraz ez da gauza bera. Horregatik, birprogramazioak ikasten ditugunean, aztertzen ditugunean, eta horrek ADN-aren gandaukoan garrantzia aztertzen dugunean, argi eduki behar dugu alde bat dagoela IPS eta bestelako zelula amen artean. Huntington gaitzean IPS zelula hauek ere ikasten ditugu, aztertzen ditugu, baina ez neuronak sortzeko, gero gaixoaren txertatzeko helburuarekin.
ze orduan Huntington gaitzaren genea ere izango bailuke, eta hori ezin dugu eginez, ze izango litzateke berriro ere Huntington hori eranztea, hori elizateke egokia. Beraz, zelula ama embrionikoetara jo beharko nuke, edo IEPS zelula horiek erabiliko genituzke, baina mutazioa nozitu duen gen hori aldatuz. Eta horretarako teknologia asko beharko litzateke oraindik ere. Hau da, gure azkenetariko aurkikuntza, eta dogma asko aldatu ditu, eta bota ditu horrek, terapietarako aplikazioa dagokienez, nik uste dut bi eratako zelulak batera aztertu behar dira, IPS eta embrionikoak ere bai, baina ezin dute bakarrak izan. Saria, azkenengo saria. Galdera hau, Urretxuko Iparragirre Institutotikan egindako ikasle batek egina da, mesedez, Javier Benito telefonikako zuzendaria berriro igoko da Euskadi. Eta ikaslea Leire Akizu. You will do it in English. Euskera. You will do it. ¿Lo vas a preguntar en inglés tú? No, en vasco. Vale. Zein da erantzutea lortu ez duzun eta zure buruari egiten diozun galdera? The unified theory. Lehen aipatu dugun teoria unifikatuaren. Nik ez dauka galdera bakarra, nik asko dauzkat. Nire buruari egiten dizkio danak, eta erantzunik ez daukat, zientzian oroar galdera asko baitaude. Edo erantzunak parte batean bakarrik ezagutzen ditugunak, unibertsuaren parte bat, zati bat besterik ez baitugu ezagutzen. Bai, nik esango nuke galdera asko dagoela gizaki garen aldetik. Eta ez zientzialari garen aldetik. Ze zientzialariok gizaki ere bagara. Nire burua, niri galdetzen dio dana da, zein den nire zeregina planeta honetan. Ez dakit nola martxan jarri, galdera horri erantzutik esperimentu bat, baina nik esango nuke galdera polita litzatekela hori. Zein da gutako bakoitzaren zeregina planeta honetan? Zu badakizu, ez da besteon bizitza hobetzea. Bai, baina epe luzeago batera. Izan ere, gu batez beste 81 urtean biziko gara, eta gero ze gertatzen da, esagartu egiten gara, zuek ziurrenik luzaroago biziko zarete, gazteak zarete, eta gauzako bere egiten ari dira, adibidez medikuntzaren arloan, baina ni miretsita nago zientzialari naizen aldetik, ez da, miresmena sentitzen dut, ze gertatzen den heriotzaren ondoren, ez da, hor gatazka bat dauka, ze alde batetik zientzialaria naizen aldetik, behar bada enuke esan behar, baina batzutan bai iruditzen zait zerbait egon beharko lukela heriotzatik harago. Eta hor gustatzen zait pentsatzea norbait itxoiten edukiko dudala nire bizitzaren amaieran eta norbaiteko txosten bat aurkeztu beharko dula. Eta hori ala bada, zer esango dut? Hoi edia, nik nire buruari egiten dizkiodan galdera gola sakonekoak nire zereginari buruz, bizitzan dudan zereginari buruz. Nik uste dut hortik erlijioaren arlo hurbiltzen ari garela, tiranik filosofia, morala, etika deitzen dio, galdera garrantzitsua dira, baina ez zientifikoak. Bai, baina ikuspegi zientifiko batetik, zein izango da gizakiaren etorkizuna?
animalia espezie berezi bat gara. Zein izango da gure evoluzioa? Errepikapen CAG gehiagoren arabera, ez da? Bai, errepikapen gehiagorekin evoluzionatuko duela uste du. Aizu, ez azu beldurtu ez, bai, baina tira esan beharra dago, urte asko barru edozein gizakik CAG triklinetearen errepikapen gehiago izango dituela eta gure garunan gehiago garatuko direla. Benetan horretaz sinetxitan nago. Tira, orduan aurre ikuspena egiten hasi zara, etorkizunari dagokienez, tira, behar bada, bueno, ezin dut urrunago joan. Bai, baina iruditzen zait oso galdera ona dela, ezin hobea. Ya hemos dado los 3 premios. 3 sariak eman ditugu, baino saririk gabeko beste galdera batzuk ere badaude, finalistenak, bat atera da zozketan 37garrena, La Asuncionetik iritsi zaiguna, gaitz infekziosoei buruzkoa zen hori. Gero beste 2 ere badaude, Salmerto Magnotik 32garrena, orain norak irakurriko du, eta biei zuzendutakoa da, eta 130garrena Santo Tomas Lizeotik datorkigu, Katane hori zuzendua. Bai, 32garrena hasteko. Beraiek irakurri behar dute, ez da? Ikastetxe, Deutsche Eskuletik, Donostiatik, gero eta gailu elektroniko gehiago dauzkagu, eta horiek gero eta hondakin gehiago sortzen dituzte, no? Nola konpondu ditek egoera hori? This is an important problem, a crucial problem. Galdera oso garrantzitsua da, hondakinena. Arazo handia daukagu gure herrialdeetan, ez bakarrik hondakin elektronikoa, baita bestelakoak ere. Nik uste dut zientzialariek badugula erantzun bat emateko arazo horri. Modu nahiko sinplean erantzuten saiatuko naiz grafenoari buruz hitz eginez, adibidez. Ez da hain kaltegarria, badira askoz toxikoagoa diren bestelako materialak ere, baina ziurrenik grafenoak ere sortuko ditu zenbait arazo hondakinei begira. Esaten dizuet beste osagai batzuk baino arazo gutxiago, baina nolabait arreta jarri beharko zaio horri zientziaren ikuspegitik. Irtenbideak eskaini beharko dira, baina erantzunak ere bai. Nik uste dute gai hau ez dut nik gehiagirik ezagutzen, biologoa naiz ni, Albertek askoz eskarmentu gehiago dauka era horretako galderei erantzuteko. Ni saiatzen ez horrelakorik ez erantzuten, alegia ezagutzen ez dituan gauzei buruz ez erantzuten barkatuko jazue, ala egiten badut oraingoan ere. 2. galdera, hurrengo galdera, 130garrena. Ez. Esaten da gure garuneko 10% bakarrik erabiltzen dugula. Posible izango litzateke zelula modifikatuz edo beste modu batera gure garuneko ahalmen edo gaitasun guztia eskuratzea edo erabiltzea? Yeah, well, I don't know whether we can say that we or someone says that we use only. Ez dakit nik esan ote dezakegun 10% ote den erabiltzen dugun hori, edo 0,0001 garunaren erabilerari buruz hitz egiten dugunean. Ados jarri beharko genuke lehenik nola neurtu behar den garunaren gaitasuna. Badakit garunak izugarrizko plastizidadea daukala,
Lancet aldizkarian duela bizpairu urte artikulu bat atera zen, berriro irakurri nahi nukeena, bide batez. Artikulu horretan hitz egiten zen gaixo bati buruz, arazoak zauzkan gaixo horrek, hasiera batean ez zeukaten zerikusirik garunarekin, baina erresonantzi bat egin zioten, eta hor, bueno, garuna nahiko normal ikusten zen. Garunaren azaleran itxura ohikoa zen, gaixoak nahiko bizimodu arrunta egiten zuen, ezkonduta zegoen gizoni, dana oso normala zen edo hala zirudien. Adituek, gaixo horren kasuaren aurretin, konturatu ziren, arazo asko adierazi behar zituena, istripu baten ondorioz, baino nolabait konpondu egin zen berriz ere plastizidade horren ondorioz. Ziurrenik, arazori hasieratik bertan zegoen, baina nolabait neuronak elkarri lotzea lortu zuten, eta garunaren zirkuitu horiek berrera ikitzea lortua zuen. Beraz, azal dadura neurotransmisore hori nolabait konpondu egin zen. A lot of power in our brain and baina honetan ere etorkizuna aurre ikustea oso zaila egiten zait. Baina nik argi daukat, garuna oso organo indartsua dela, laboratorioak eta taldeak ere oso indartsua direla eta erantzun bat emango dietela arazo hauei. Ahora a mí me toca, según la tradición de estos... Bueno, tradizio hori jarraiki niri dagokit 5-6 minutuan laburpen bat eskaintzea, kontzeptuei dagokienez. Ezinezkoa da, gauza asko atera baitira oso ederrak, horietako asko, baina saiatuko naiz horietako batzuk aipatzen. Hasteko, pasioa grina nola elkarri pasa, ezta? Bueno, elkartuz, bi lagun ditugu, ezagutzaren mugorretan daudena grinaz bizi dute, aurrera egiten dute lan asko inez, eta hori transmititu egiten dute. Horregatik oso garrantzitsua da irakasleak ere ikertzaile izatea. Bestela grina hori ezingo baita pasa, sorreran ez baldimada egon irakasle hori. Ideiei dagokienez, modu batean edo bestean, modu oso ezberdinetan, esperientzi ezberdinetatik abiatuta, kultura ezberdinetik etorri eta zenbait gai ateratzen dira behin eta berriz. Lehenbizikoa, zientzia ez da dogma kopuru izoztu bat, baizik eta abentura intelektual bat. Gizakion abentura bat. Eta grina ezinbestekoa dela, pasio ezinbestekoa dela emaitzak lortzeko. Eta pasio horretatik, grina horietatik abiatuta, iritsiko da beti aurkikuntzaren une hori. Lehen aldi zerbait ikusten den une hori. Horregatik garrantzitsua da azpimarratzea ez bakarrik alderdi erabilgarrian, baita ere gure irudimenari gauzak esateko gaitasun horretan ere kokatu behar dugu. Zientzia humanismo modernoaren atal garrantzitsua baita. Horregatik, 3 urtetik behin, jardunaldi batzuk antolatzen ditugu Passion for Science and for Knowledge, horiek dira. Ze Helenak egin dituen galdera horietako batzuei ezin die zientziak erantzun, ez da religioak edo filosofiak ere, baina, bueno, fintzen joan gaitezke, ez da, zientziari esker. Sormen gaitasuna ere zientziak bereak du. Horregatik ezin da errezeta moduan eman edo erakutsi, irakatsi, baizik eta ondo egiten dutenekin batera egitea besterik ez dago. Horregatik, gure ikasleek kanpora atzerrira joan behar dute, edota talentua ekarri beharko dugu kanpotik gurera. Eta bi bideoiek jarraitzen dituzte Donostiako eta Euskal Herriko ikastetxeek Espainian ere bai, baina gu hemen gaude kokatuta, Donosti International Physics Center, Nanogune, eta abar. Alegin horretan lanean ari direnak. Sormenerako gaitasuna beti lotzen diogu irudimenari. Eta hor zientziaren definizioak egon badaude, horietako bat ikusi ahal izan dugu parte hartzeetan. Irudimenaren artea da zientzia.
zientzia irudimenaren artea izango litzateke zientzia. Beraz, aukera asko eskaini behar zaizkie gazte sortzaileei. Ez dakit nahiko egiten ari ote den hori Europan herrialde batzuetan ez da egiten, gurean uste dugu baietz egiten ari garela. Horregatik, aholkatu beharko genuke edo hobeto esan da, Italiaren kasuan egiten ari den bezala, ez aholkatzea, gehiago ez ikertzea, ez dakit hori ondo egiten ari den. Ez da zerbaitera aipatu da, alegia, zuena dela etorkizuna, zuek ere beharko duzuela etorkizuna. Joan den urtean estadistika bat irakurri nuen, zeinaren arabera, Estatu Batuarren 83% uste dute beraiek gertatuko zaiena, beraiek erabakiko dutela. Eta 17%, Espainiarren 17% baino ez du uste beraiek erabakiko dutenik, ez? Pentsatzen dute kanpotik etorriko zaiela gertatzen zaien hori. Horregatik polita iruditzen zaizuen ideiak sinistea, baino ez infinitura eramanez. Gaitasun kritiko bat beharrezkoa da, baina kritika horrek ere ezin du infinitua izan, ez? Nolabaiteko oreka bat sortu behar da jaizela indeterminazioaren printzipioaren aldetik. Bide berriak urratu behar dira, nola ez? Polita iruditu zat baita ere, biek esan duten zerbait, Fertek edo Kataneok esaten duten edo aipatzen dituztenean esperimentuak, erantzunak eta bar, baina baita ere zientziak aurre egiten duela galderei erantzunez, baina galdera berriak sortuz bide horretan. Erantzuten dugun galdera horretako bakoitzak behar bada beste bi ekarriko ditu. Energiaren kontserbazioaren legea litzateke hori. Ignorantzia konserbatzeko legea. Ignorantziatik abiatuta gauza berriak aurkitzen ditugu. Zerbait antzekoa gertatzen da basamortuan, ez da, abiatzen gara eta zeudenik jakin ere ez genekien zerbait aurkituko dugu. Beste kontu garrantzitsu bat, ere bai, lanaz gain, postasuna eta edertasuna ere aipatu da. Zientzia ezinbestekoa da, ekonomikoki, baino baita kulturalki eta estetikoki ere. Baina zientzian edertasuna zer den adierazteak, demora asko eramango liguk ez da, figura ederrak ez dira, baina zientzian edertasunak hiru galderari entzun behar die. Sotiltasuna, ñabardurak, zenbateraino hurbiltzen gaituen naturaren sekretuetara eta nola zabaltzen dituen galdera berritarako bideak. Horregatik ADN-a da giltzarri hor. Baina ideia garrantzitsua da, zientzia ederra dela, aurre ikuspenena gustatu zai baita ere. Michelsonek mende hasieran esan zuen fizikaren lege guztiak ezagunak direla eta gero etorri zen fizika kuantikoa adibidez edo konputadorez ari garenez IBMek esan zuen duela urte asko nahikoa berak uste zuela 5 ordenagailu 5 konputagailuetarako merkatua zegoela munduan. Beraz, ez zegoen inolako arrazoi norbaitek ordenagailu bat eukin alizateko etxean, eta Bill Gatesek esaten zuen 640 nahikoa zirela. Edo Lahaik Trumani esango zion bezala, bomba atomikoa ez zela inoiz lehertuko. Zenbait aurre ikuspen argitaratu ziren esan zuten Espainiatzela menarkeriek egongo, horrere erratu ziren. Baina Inklanik galdetu ziotenean zen izango zen etorkizuneko literatura esan zuen, nik ez dakit bestela neonek egingo nuke. Baina, mezu nagusia gaurko ekitaldi honen ondoren, izango litzateke, zuek lanean jarraitzen baduzue, ilusioz lan egiten baduzue, leku egokietara juten balin bazarete, ez baduzue amore ematen, beraiek bezainonak izan zaitezketela, eta gaur miresten duzuen hori izaguzatela etorkizun horregatik, argazki bat aterako dugu, orain denok batera, eta gero nahi duzuen aina bakarkakoak.
Eskerrik asko berriz ere telefonikari, hemen egoteagatik eta TIPC babesteagatikan, eta kutxari ere bai, mila esker. Bueno, Pedro Miguel Etxenikek esan duen bezala, sarreran jolean, kaskoak eta entregatzen hasi aurretik denak bildingo gea eta argazki bat aterako dugu gonbidatuekin, bale? Orduan, denak mesedez aruntz eta denak topatuko gea.